Arratsalde on guztioi. Ongi iruditzen bazaizue arratsaldeko 6ak diren honetan Hondarribiko udaleko Hondarribiko udaleko ohiko bilkura hasiko gara. Segundu bat. Jaso duzuten gai zerrendan, aztergaien zerrendan edo, 11 puntuz jasotako udalbatza izango dugu, eta gaurkoan ezohiko udalbatza deialdia izan da, izan ere ordenantza fiskalak onartzeko prozeduraren barruan, teknikoki eskatu zitzaigun astebete aurreratzea beharrezkoa zela, urte amaitu aurretik indarrean egon ahal izateko ordenantza fiskal hauek, eta hilabete honetan justu 31arekin dugu azken osteguna, eta epez oso larri ibiliko zirelako horretan, edo ginelako horretan, eskatu zitzaigun astebetez gutxienez aurreratzea, eta horregatik elkartu gara hemen. Hau da, oinarri hartuta, eskerrak eman nahi dut udalean elkartu garen udal ordezkari guztioi, gaur hemen egoteako egindako saiakeragatik. Lehenengo puntutik abiatuko gara, eta lehenengo puntuan 3 bilkuretako akten irakurketa eta onarpena dakarkigu. 2024ko maiatzaren 30koa, ekainaren 27koa eta irailaren 3koa, dokumentazioa jaso da, ez dakit ekarpenik badagoen. Bozkatuko dugu beraz, aldeko bozkak. Hau batez onartua. Bigarren puntuari dagokionean, 2024ko bigarren hiruileko informazioaren berri ematea da, ordaintzeko batazbesteko epea, merkataritza operazioetan dagoen berankortasuna eta aurrekontuen exekuzioari dagokiona da. Ekainaren 30 arteko urteko kontuen informazioa emango dugu gaur, horrela jasotzen delako Foru Aldundiaren araudian eta baita udalbatza honetan onartutakoa ere, eta hori oinarrituta dago neurri batean aurrekontuen egonkortasuna eta finantza iraunkortasunari dagozkion printzipioetan informazio hau hiruilean behin berri ematea udalkideei, eta horregatik aipatu nahi nuke merkataritza operazioetan batazbesteko ordaintzeko epea eta berankortasuna 5,8 egunetan dagoela, ia 6 egunetan. Esan beharra daukat, ia 6 eguneko epe hori desberdina dela bai udalari dagokionean, bai Hondarribia Lantzeni dagokionean eta Arma Plaza Fundazioari dagokionean. Kezkatzekoa, edo behin eta berriro aipatu izan dugun bezala Hondarribia Lantzenen 40 egunetik gorako berankortasunarekin ordaintzen ari gara fakturak, eta aspaldian dugun arazo bada, eta horri konponbide emateko zailtasunetan bagabiltzan, naiz eta bakizuen bezala Hondarribia Lantzenen inguruko likidazio prozesuan ere martxan bagabiltzan, eta espero dugu datozen hiruhilekoetan edo egoera hau zuzentzea, eta bai Hondarribiko udala eta baita Arma Plaza Fundazioak betetzea arauak ezartzen dituen berankortasun data horiek. Bestela, ekitaldi honetako bigarren hiruhilekoari dagokionean, Hondarribiko udala, Hondarribia Lantzen eta Arma Plaza Fundazioak 4 milioi eurotik gorako ordainketak egin ditu, eta aipatu beharra daukat, bigarren hiruhileko honetan 4 milioitik gorako ordainketa horiek, lehen aipatu dudan bezala, orokorrean 6 egunetik berako prozedura administratiboan ordaindu direla. Bestalde ere, lehen esan dut, aurrekontuaren exekuzioari dagokion informazioa ere ematen dela hiruhilero, eta bigarren hiruhileko honetan labur bilduz eta xehetasun guztietan sartu gabe, bai aipatu nahi nuke, diru bilketa likidoa edo jasotako ekarpenak ekainaren 30 arte 12 milioi ia 200.000 eurokoa izan dela,
eta gauzatutako gastuak edo ordainketa likidoak aldiz 12 milioi ia 700.000 eurokoak izan direla. Beraz, orokorrean hauek dire eman beharreko datuak, ez dakit nolabaiteko xehetasunik gehiago behar den, edo berri emantzat ematen dugun bigarren puntu hau. Osongi, pasako gara hirugarren puntura, ongi iruditzen bazaizue. 2024 eta 2026 ekitaldietarako Hondarribiko udalaren dirulaguntzen plan estrategikoaren aldaketaren onarpen dekretuaren berri ematea da, hirugarren puntua, hau da beste berri emate bat. Eta gogoratuko duzue onartu genuela plan estrategiko bat, dirulaguntzen plan estrategiko bat, urte desberdinetarako, iraunaldia zeukana, eta aldaketa bat egin behar izan dugu, oinarrituta dagoena kreditu aldaketan onartu ziren hainbat dirulaguntzen inguruan. Honela esan dezakegu, ezoiko dirulaguntza batzuk direla eta ez direla urtetik urtera errepikakorrak, baina plangintza honetan jaso behar izaten da, bestela kontu hartzaile txostenetan eta urte amaierako kontuetan azaltzen da nolabaiteko anomalia bat bezala eta horiek egite aldera zuzendu egin dugu edo aldatu egin dugu plangintza hori ezoiko dirulaguntza hauek jasotzeko. Eta zeintzuk dira dirulaguntza hauek, kiroletan pilota eskolari materiala erosteko 13.000 euroko partida onartu zen, Axeri elkarteari garbiketa makina bat erosteko 4.120 eurokoa, HSB klubarentzako 3.000 eurokoa bote bat erosteko, Hondarribi eskubaloi taldeari 1.500 euroko ekarpen bat egitea kamera bat erosteko, gizarte zerbitzuetan San Gabriel egoitzako obra finantzatzeko 150.000 euroko diru laguntza jasotzen, Euskara Sailean Euskarako komunikabide batentzako 15.000 eurokoa, eta bestalde, beste aldaketa txiki batzuk egin dire, kontuen artekoak bereziki, baina aipatu nahi nituzke baita ere, kultura eta merkataritzari dagokionean 40.000 euro murriztu da ekimen ekintzaileak sustatzeko eta txikizkako merkataritza establezimenduak modernizatzera bideratu dira. Hau da, partida batetik bestera mugitu da diru ekarpena. 15.000 euro gehitu dira ere hosteleritza elkarteari ekimen berezi batzuk burutzeko. Gizarte zerbitzuetan beste aldaketa bat, Saharar herria laguntzeko Jaime elkartearentzat 3.000 euro gehitu dira. Udaran egon ziren Saharauiei laguntzeko aurrikusitakoak, baina gehiago etorri zirenez, diru partida handitzea erabaki genuen kreditu aldaketan. Eta Euskara Sailari dagokionean Euskaltegiko beka kataletik 15.000 euro ezabatu dira, kontu kontable batetik, beste kontu kontable batean jasota zeudelako aurretik eta bikoiztuta zegoelako kopuru hori. Aldaketa guzti hauek udalbatzan onartutako prozeduraren arabera egin dira eta horregatik alkate dekretu honen berri ematea da udalbatza honetan egiten duguna. Ez dakit argipen gehiagorik behar den. Eskerrik asko, argituta eta pasatuko gara beraz laugarren puntura. Eta laugarren puntua kobratzeke dauden saldoen arazketa onartzeko proposamena da. Eta, hau abiatzen da Hondarribiko diruzainaren txosten bat jason nuelarik urriaren hasieran, eta bertan adierazten zen udalean dauden kobratzeko eskubide batzuk preskribitutzat jo daitezkela eta alkateari dagokiola eskubide publikoak preskribatzeko espedientearen hasiera adieraztea. Hori horrela, abiatu genuen espediente hori eta eskubide horiek preskribatutzat jotzearen helburua zein da, udal aurrekontuak, kontabilitate orokorra eta dirubilketak udalaren errealitate ekonomiko finantzarioan eta aurrekontu errealitatearen irudi fidela ematean datza. Kontutan izan da preskripzio hauek itxita dauden ekitaldietako kontu orokorrei eragiten dietela, hau da,
normalean 4 urtetik haratagoak izaten direlako, udalbatzari dagokio onarpena egitea, kontuen auzitegiak aditzera eman izan duen bezala. Kontu orokorrak udalbatzak onartzen ditu eta kontu orokorrari eragiten dieten aldaketa horiek ere udalbatzak onartu egin behar ditu. Hori prozedura aldetik eman beharreko azalpenak eman da, bai esan nahi dut, zergei dagokionean, ia 127.000 euro preskribitutzat ematen direla, eta isunei dagokionean aldiz 50.000 euro pasatxo preskribitutzat ematen direla. Dokumentazioan baitu zute atal bakoitzeko xehetasun guztiak, horri asko dira, baina xehetasun guztiak bertan jasota dituzue, eta hori kontutan hartuta, orokorrean guztira 167.237 euroko eskubideak preskribitutzat jotzea proposatzen da. Ez dakit galderarik, azalpenik, xehetasun gehiagorik behar den. Gonzalo, zure da hitza. Bai, hartzaleon denekri. Urtetan abotzan hitz oposizion zegonean, eta gu gobernuan entzun behar izan dugu, ezinetela ados prozedura honekin, eta beti kontran bozkatu duzute. Ezineten ados prozeduraekin, eta altzen guztia egiten ezela esaten zenuten. Gaur prozedura berdin-berdinak eskatzen duzue bozketara, eta normaltasun guztiarekin gainera. Orain arte, horrelakora esan ez, bazen duten bezala. Guk esan nahi dugu, bakarra da badakigula hau prozedura administratiboa dela, baina horrela da gaur, eta baita zuek ere oposizioan egon zineten urte guztietan ere. Guk gaur ez dugu kontran bozkatuko, abstenituko egingo gera. Bueno, esan behar daukat, bai, ez dela erosoa eta xamurra proposamen hau ekartzea udalbatzara, niri ez zait gustatzen. Kobratzeke dauden prozedurak kobratu gabe geratzea, eta horretan aipatu beharra daukat, saiakera berezi bat egiten ari garela Hondarribiko udalean, dagozkien tramitazio guztiak bukaeraraino eramaten, eta esan beharra daukat ere, saiakera horretan teknikari asko lanean ari direla, eta nolabaiteko hobekuntzak ere jasotzen ari dela prozedura hau. Horrek ez du esan nahi, egunean sortzen diren eskubideak kobratzea posible izaten denik. Bai aldiz esango dut, 98% tapikoko kobratze tasa batean bagaudela, eta kobratzen ez diren horiek oso portzentaia txikia direla Hondarribiko udalean. Badaude batzuk, nik aipatu izan dut behin baino gehiagotan, adibidez ondasun higiezinen gaineko 18.000 edo 28.000 euroko likidazio bat urtero aipatzen errepikatzen dena, eta saiakera berezia egin dut hori behin betikoz ja argitu eta zuzentzeko, baina gertatzen dena da katastroan dagoen jabekidea Madrilgo enpresa bat dena eta orube bat eraiki gabekoa izan zela 70. hamarkadan, eta adibidez hori lokalizatzea eta topatzea ezinezkoa egiten ari zaiola Hondarribiko udalari, eta lanketa batean ere bagaudela katastroaren bitartez argitzeko ia norena den lur eremu hori, eta ia nori egin behar diogun zerga horren erantzule eta saiatzen ari garela kobratzeke baldin badago kobratzea eta bestela ezabatzea. Eta hori da pixkat kudeaketa aldetik egiten ari garena orokorrean. Isunen kasuan ere aipatu dut 50.000 euro inguruko ez kobratzeak badaudela. Isunen prozeduretan ere ezarri ditugu hobekuntzak kopuru horiek murriztu eta aldiren guztiak kobratzeko nahian, baina hauek duela 4 urteko preskribitutako kontuak dira, eta Gonzalo zuk behin esan zenidan lehengoak
utzi eta aurrera begiratzeko, eta behin eta berriro jasotzen dut lehengoarekiko begirada zure aldetik, eta orduan igual neurtu beharko genuke, ia begiratzen dugun lehengora edo begiratzen dugun aurrera, baina aurrera begirakoan bagaude gu behintzat, eta neurriak ezartzen ari gara gustatzen etzaigun hori zuzendu ahal izateko. Ongi baderitzozue, beraz, bozketara pasako gara. Aldeko bozkak, kontrakoak, abstentzioak, gehiengoz onartua. Eta bosgarren puntuan, ondorengo ordenantza fiskalak aldatzeko proposamena dakarkigu. Alde batetik, hasi nahiko nuke bosgarren puntu honetan prozedura aldetik, gai zerrendan jasota zegoenarekiko, jaso dugula idatzi bitartez erregistroz proposamen bat, eta proposamen hori emendakin gisa jasoko dugu, gaur hemen bozkatua izatea nahi zuela aipatu zuen Alderdi Sozialistako ordezkariak, eta idazkari jauna ez bari oker, emendakin gisa da modua gaurko udalbatzan eztabaidatu eta bozkatzeko. Beraz, ongi baderitzozue, PSEek erregistratutako Hamaika mila lareunda laurogeita zortzi sarrera idatzia duen proposamena emendakin bezala jasoko dugu, eta aurkeztuta gero bozkatzeko proposamena egingo dugu. Beraz, alde batetik egingo dugu gobernu taldetik ekarritako proposamenaren azalpen bat, ondoren PSEek emendakin hori aurkeztuko du, bozkatuko dugu emendakina, aldaketarik baldin badago jasoko da gobernu taldeko proposamenean, ondoren egingo dugu udal talde bakoitzak gure balorazioa, eta bozkatuko dugu azkeneko proposamen hori. Ongi iruditzen zaizue? Beraz, ordenantza fiskalei dagokionean aldatzeko proposatzen direnak, ondasun higiezinen gaineko zergaren kuotak finkatzeko funtsezko elementuak arautzen dituen atala dago, trakzio mekanikozko ibilgailuen gaineko zergaren kuotak finkatzeko funtsezko elementuak arautzen dituena, hiru-lurren balio gehikuntzaren gaineko zerga arautzen duena, jabari publikoaren erabilpen pribatibo edo aprobetxamendu berezien gaineko tasa arautzen dituena, eta zerbitzu publikoak eskaini eta jarduera administratiboak egiteagatik ordaindu beharreko tasak arautzen dituen proposamenak ditugu mahai gainean. Eta lehendabizi gustatuko litzaidake testuinguru orokor bat egitea, ondoren puntu bakoitza xehetasunez azaldu ahal izateko. Uste baitut horrela ulergarriagoa izango dela guztiongatik, azaltzeragoa zen aldaketa sakoneko hau. Hondarribiko udaleko ordenantza fiskalak aldatzeko proposamena apirilak 18ko ogasuna batzordean abiatu zen, eta bertan aipatu genuen ordenantza hauen berrikusteketa sakona egiteko asmoa bagenuela, eta udal talde guztiei ekainak 30 arteko epea luzatzen geniela beraien proposamenak aurkeztu ahal izateko. Izan ere, ordenantzak aldatzeak dakarren lanketa ez da politikoa soilik. Teknikarien lana ere itzela da ordenantzak aldatzeko prozeduran, eta aitortzen du lan eskerga handia hartu dutela beraien gain, egin beharreko aldaketa asko jasotzerako garaian. Esan dezaket aurten egiten den ordenantza fiskalen aldaketa proposamena, behintzat, azken hamarkadetan egindako lanketa sakonena dela. Eta lanketa honetan proposamenak herritarrek proposatuta jasotakoak dira, batzuk. Landu dituzten udal teknikariek ekarritakoak badira beste batzuk, eta udal talde politikoen ekarpenak ere jasotzen saiatu garela. Eta aitortuko dut ez dela lan erraxa izan. Ordenantza fiskalek beraiek ulertzea ere ez delako lan erraxa. Gutako ordezkari bakoitzak sakondu badugu pixka bat, ulertuko dugu zer esaten ari naizen, izan ere,
aurkibidea bera ulertzea ere etzen batere erraxa. Eta, bueno, udalbatzak aldaketa hauek onartzen baldin baditu, argi adierazi nahi dut, publikatuko diren 2025erako Hondarribiko udaleko ordenantza fiskalak ulert errezagoak eta argiagoak izatea izan dugula helburu. Baina ez helburu hori bakarrik, noski. Erabilitako hizkuntza inklusiboagoa erabiliko du, eta jasoko diren baloreek antzekotasun handiagoa izango dute. Izan ere, adibidez, egiten ziren aipamen batzuk, errentaren inguruan alde batetik jasotzen zen SMI edo salario minimo interprofesionala delako hori, eta beste atal batzutan aldiz IPREMaren erreferentzia egiten zen, eta bateratu dira erreferentzia guztiak modu berean, IPREMean oinarritzera, naiz eta errentaren parekotasuna ezarriko duten. Eta zertarako egin dugu hau, azken finean udal ordezkariok, teknikariek eta Hondarribiko herritarrok ere gureak sentitu behar ditugun ordenantza fiskalak direla uste dugulako. Hala ere, esan beharra dut, honekin ez dugula lan osoarekin amaitzen. Sakoneko aldaketa bat denean, egin dugun lanketa sakona da, baina gaurko honetan ez dugu lan guztiarekin amaitzen. Baizik eta gaur abia puntu bat da, eta honekin batera jaso nahi dugu prezio publikoak arautzeko ordenantza. Eta hau egin nahi dugu urtea amaitu aurretik guztiak koherentzia bat izan dezan. Eta zer esan nahi dut honekin? Gaur onartuko ditugun ordenantza fiskaletan badagola atal bat prezio publikoei dagokiona, badaude tasa batzuk ere prezio publikoaren izaera dutena, eta behin prezio publikoen ordenantza onartzen dugunean, horiek prezio publikoen ordenantzan jasoko dira, eta beraz derogatuak geratuko dira ordenantza fiskaletatik. Konplexua da, baina espero dut epe laburrean behintzat askoz ere errazagoa izatea guztiontzat daukagun tresna hori. Hondarribiko udalean jasota ditugu 5 zerga ezberdin, eta 5 zerga horietatik 3 jasan dute aldaketa sakon bat, eta aldiz 3 tasa ditugu eta 3 tasetatik 2 egin dugu lanketa sakon hori. Bestalde kontutan izan da, tokiko erakundek egiten dituzten ordenantza fiskalek, Gipuzkoako Foru Aldundiaren araudian jasotzen dena bete behar dutela, gurean ditugun erazkin guztietan aipamen bat ere jaso da, non lege horiek behartutako aldaketa bat jasotzen bada, alkateari egotziko zaion aldaketa hori egiteko ardura, eta ondoren udalbatzara eman beharko delarik alkatearen aldaketaren berri emate hori. Zertarako egin dugu hau? Azken finean, legez behartuta gaudelako aldaketak ahalik eta lasterren ematea eta udal araudia legezkotasunera egokitzea. Eta udalbatza batera itxein behar bari magu, askotan atzeratu egiten da aplikazio hori eta jaso dugu aldaketa hori alkate dekretu bitartez egiteko aukera izatea eta ondoren azalpenak ematea udalbatzari. Beti ere, legez behartuak egongo garen aldaketak jasotzeko. Bai, ulertu da? Vale. Aldaketa guzti hauen proposamenarekin batera, diruzaintzako txostena jaso da, idazkaritzako txostena ere jaso da, eta kontu hartzaietzako txostena ere helarazi zaizue. Tasen kasuan, tasen aldaketen kasuan, lehen aldiz, proposatu diren aldaketekiko txosten ekonomiko bat ere jaso da, eta zer bilatu da txosten ekonomiko horrekin, egiten den aldaketa bakoitza objektibatua izatea. Eta horretan jasotzen da kosteen inguruko hausnarketa bat, gainerako herrietan dauden hausnarketa bat edo konparazio bat, eta horretan oinarrituta jaso da aldaketa proposamena. Beraz, informazio osoa bertan jaso duzute eta proposamen hauen legezkotasuna bermatzen dela
jaso ahal izan duzu ere txosten horien bitartez. Eta gogoratu nahi dut urte luzeetan ez dela Hondarribian zerga eta tasen igoerarik izan. Baina testu inguru ekonomikoan eman den prezioen indizeen igoera nabarmena izan da azken urteetan. Bereziki pandemia ostean eman diren igoerak oso nabarmenak izan dira eta Hondarribian kongelatuak izan ditugu bai zerga eta tasen kuotak. Eta, bueno, uste genuen, oraingoan aldaketa hori egiteko ere kontutan eduki behartzela. Zertarako proposatzen ditugu zerga eta tasak? Azken finean, zerga eta tasak baliabideak lortzeko da, eta baliabideak zertarako behar ditugu. Lanean gauden honetan, gure legealdi proiektuan ditugun ekimenak burutzeko, zerbitzuak eskaintzeko, eta bestalde, lehen aipatu dudan KPI-aren igoera nabarmen horiek jasan dituzte gure zerbitzu kontratuetan eta obretan ere igoera horiek, eta horiek guztiak finantzatzeko zergak behar ditugu, baliabideak ditugu. Eta datorren urteari begirakoan, zertan gabiltza buru belarri? Obrei dagokionean, Arrantzale auzoko obrak abiatu nahi ditugu lehenbailen. Pasaia kaleko obrak ere datorren urtean abiatu nahi ditugu, eta horretarako kontratazioa egin behar da. Gizarte zerbitzuak ere muliatera eramateak kostu handia ekarriko du, eta horretarako finantzazioak behar da. Baitugu zerbitzu berri batzuk abiatu nahi ditugunak, alde batetik aipatuko dutola labur, baina bakardaderen aurkako programa berri bat abian jarri nahi dugu, datorren urtean. Hiri autobus zerbitzua ere zenbatetan hitz egiten aritu garen, ia 500.000 euroko balorazioa daukana, zerbitzu berri bat da martxan jarri nahi duguna, eta horrek guztiak finantzazioa behar du. Baina baita ere, ja indarrean ditugun hainbat zerbitzu eta jarraikortasuna behar dutenak, izan dute igoera nabarmen bat ere. Hala nola, aurre ikusten dugu datorren urtean, bide publikoen garbiketan 135ko kostuen igoera bat izango duela Hondarribiko udalak. Lorezaintza zerbitzuan 120 inguruko igoera bat izango dugula. Animalien bilketan 200ko igoera bat aurre ikusten da izango dugula. Liburutegiko zerbitzuan 125ko igoera bat, eta noski guzti horrek finantzazioa behar du, eta horretan oinarritzen da gaur ekarki dugun proposamenak. Eta proposamen hori orokorrean aipatuko du lehenengo, zerga eta tasei dagokionean 3,5ko igoera orokor bat egitea planteatu dugu. 3,5ko igoera orokor horrek baditu xehetasunak, guztiok duzuen dokumentazioan ikusi ahal izan duzutena, baina helburu bezala jarri dugu gure buruari 3,5ko igoeraren planteamentu hau. Eta planteamentu honen nondik norakoen berri eman genuen urriaren 10ean izan genuen ogasun batzordean, oraindik dokumentazioa helarazi gabe, baina aipatu genitun zeintzuk ziren aldaketa hauen xehetasun gehienak, eta ondoren urriaren 15ean bidali zen dokumentazio guztia urriaren 17ean batzordea burutu genuenean eztabaidatua izateko. Urriaren 17ko, hau da aurreko osteguneko batzorde horretan diktaminatu zen proposamena, eta gaur udalbatzara ekartzea eta egin beharreko jarraibideak egitea, urtea amaitu aurretik egitea, beharrezkoa dugu, araudi hau indarrean sartzeko urtarrilaren lehena baino lehen izan ere, bere indarraldia urtarriak batean aplikatuta egotea oso importantea da, bertan jasotzen diren zerga gehienak bere indarraldia urtarrian batetik aplikatzen delako, eta horregatik uste dugu gaur ezoikoz
azken osteguna beharrean, azken bigarren ostegunean hemen egotea, horretan oinarritzen da. Hau da pixka bat ideia orokorra, eta ongi iruditzen bazaizue, esplikatuko ditut 3 zerga eta 2 tasa hoien nondik norakoak. Dokumentazio luzea da, eta saiatuko naiz ahalik eta laburren eta ahalik eta azkarren eta errexen esplikatzen denok ulertu dezagun. Ondasun higiezinen gaineko zergari dagokionean, zerga karga tasaren 1,75ko igoera planteatzen da. Eta zergaitik planteatzen da 1,75ko igoera guk aipatzen dugunean 3/3ko igoera orokor hori. Izan ere badakigulako hau oinarritzen dela katastroko balioa duten higiezinen gainean eta katastroak normalean, naiz eta aurtengo oraindik ez dugun ezagutzen, igoera bat planteatzen du urtero katastro balioen inguruan. Orduan, 1,75ko igoera planteatzen dugu, hau karga tasa bat da balio baten gainekoa, eta balio hori igotzen baldin bada ez dadin pasatu 3,5ko igoera horretatik, Ondarribiko udalean planteatzen dugun igoera 1,75koa da. Obari batzuk jasotzen dira zerga honetan, eta obari horiek bateratu egiten dire etxez-etxeko laguntzaren indize berdinera. Lehen aipatu dut indize berak erabiltzeko nahia bagainuela, eta ordenantza fiskal hauetan prezio publikoen atal bat badago etxez-etxeko laguntzari dagokiona, eta hor jasotzen diren taulak ipremaren arabera jasotzen dire, eta pentsatu genuen obariak, ondasun higiezinen gaineko planteatzen diren obariak parametro berdinak jasotzea ulerterrezagoa delako, naiz eta egin den baremazio tartea aurreko SMI-arekin zeukan aldaera berdin-berdinean, euro bat gora, euro bat bera, berdin-berdinean izatea planteatzen den. Beste aldaketa bat hemen, energia berriztagarriei dagokien obariei, zehaztu egiten da 2024 urte aurretik egindako etxeei dagokion inbertsioetara bideratuko dela, eta obariaren iraupen sistema instalatu eta 5 urtetara luzatuko dela. Zergaitik da hau? Etxe berri guztiek jasotzen dutelako bere baitan energia berriztagarrien parametroak legez, eta obari honekin bultzatzen dena inbertsioa bera egitea da. Hau da, energetikoki hain jasangarriak eskerrik asko ez diren etxe bizitzetan egiten diren inbertsioak da finantzatu nahi dena, eta finantzazio horretan 5 urtetarako epera mugatu da, izan ere ikusten delako inbertsio horien errentagarritasuna 7 urteetan dago aurrikusia bere gain hartzen duela bai energia kontsumoagatik edo prezioen murrizpenagatik, eta ez da kontutan hartzen horretan zergaren obariak eragiten duna. Orduan 5 urtetara mugatu da, ulertzen dugulako epe horretan inbertsioa finantzatu daitekeela. Beste alde batetik, etxe bizitza errekarguei dagokionean, azken finean, etxe bizitza hutsen errekargua 150-tik 175-era igotzea proposatzen da. Hemen proposamen ezberdinak egin dituzte talde desberdinek, eta hartu da erdibideko proposamena, 175-era igotzea errekargu hau. Eta etxe bizitza turistikoi dagokionean, lehen bat zeuzkaten errekargu honi ez bere gain hartzeko bat zeuzkaten kondizio batzuk, eta oraingo honetan aldaketa honekin jasotzen dena da errekargu hori etxe bizitza turistikoek beti ordaindu behar izango dutela. Nagusiki, ondasun higiezinen gaineko zergan, horiek dire aipatu nahiko nituzken gaiak. Trakzio mekanikozko ibilgailuen zergari dagokionean, tarifen taula guztiz aldatu da, goitik bera aldatu da,
eta egin dena da zaldi fiskal gutxien duten ibilgailuei zerga murriztu egingo zaie eta zaldi fiskal gehien dutenei aldiz gehitu egingo zaie zerga. 6 tramo ezberdin jasotzen dira, non lehenengo biak zergaren murrizketa bat izango duten, hirugarrenak orain arteko kopuru berdina ordainduko duen eta azken 3 tramoetan igoerak planteatu dira. Honela iruditzen zaigu errentaren araberako graduazio bat ere egiten dela, zerga fiskal gehien duten ibilgailuak gehien kostu gehien dutenak izaten direlako normalean eta zerga fiskal edo zaldi fiskal barkatu gutxien dutenak gutxien balio dutelako eta hori errentarekin noski lotura zuzena izaten duelako. Hemen egin den azterketa ekonomikoan aipatu beharra daukat, aurrikusten den diru bilketa aurrekoaren oso antzekoa dela, naiz eta pixkat azpitik egon, 25.000 euro gutxiago jasotzea aurrikusten da egingo den aldaketa honekin. Eta hemen barnean baita ere egin dira zenbait aldaketa, baina foru arauean jasotzen diren aldaketetara egokitzeko egin diren aldaketak dira. Bestalde batetik, 3. zerga, plusbaliaren zerga, eta hemen aipatu behar dut, plusbaliaren zerga honetan jaso dugula hobari baten edo aldaketa, eta proposatzen da heriotzagatik lehen etxe bizitza jasotzen duten gertueneko aideek okupatzen dutenean etxe bizitza hori lehen jasota zegoen hobari bat plusbaliaren zergan 50%koa eta plusbaliaren zerga hobari hori barkatu 75%ra igotzea planteatu dugu. Eta ezabatu eginda hobariaren aplikazioaren paragrafoa, formazko aurkezteko EPEI zegokiona. Horrek eragin du eta hau herritar baten ekarpena izan zen, eragiten zuen heriotza bategatik gertatzen denean, batzutan egoera zailak bizitzen ditugula guztiok eta udal tramiteetarako egoten ez garenez, foru arauak ez zuen jasotzen, udaleko araudian jasota zegoen eta ezabatu egin dugu paragrafo hori EPEak arazoak sortzen zituelako. Tasei dagokionean 2 tasa. Bata jabari publikoko erabilpen pribatibo eta aprobetxamendu berezien tasa da, eta aipatuko dut orokorki igoera, lehen aipatu dudan bezala 3,5%koa dela planteatzen dena. Zeintzuk dira, finka barruetara ibilgailuak sartzeko tasak, bide publikoaren okupazioa, leio, erakusleio edo kanpoko salmentengatik tasa, esi andamio eta horrelakoengatik okupazioa, kiosko, ferio apostuak eta horrelakoengatik tasak, horiek orokorrean 3,5%ko igoera jasoko dute. Eta egin dugu aldaera berezi bat taoari dagokionean, eta hemen ere aldaketa sakona jaso dugu. Hemen badakizuen bezala gure mugikortasun ordenantzan espazio ezberdinak jasotzen dira. Lehen geneukan ordenantza fiskaletan oso zaharkituak zeuden, bai prezioa eta baita eremuei zegokiona ere. Adibidez, aipatuko dut bentako parkina jasotzen zela, eta bentan parkinik ez daukagu duela urte luze, ez dakit noiztikan, baina 10 urte baino gehiago izango dira bentan ez dagoela parkinik. Orduan hor sakoneko aldaketa bat egin dugu eta aipatuko ditut zeintzuk diren aldaketa honen nondik norakoak. Sektore urdinean 1,24 eurotik orduko 1,40 eurora pasako da tasa hau. Sektore gorrian edo errotazio handiko eremu horretan 2,70 euro ordukora pasako da. Eta parkina hondartzakoa, hori bai, gaur egun oraindik badaukagula, 1,24tik 1,70 euro ordukora pasako da. Igoera hauek eguneratze batzuk dira eta eremuen araberako uste dugu rotazio handiko eremuak eta beste eremuak ez dutela logikarik berdina, tasa berdina izatea, horregatik jaso dira. Baina bai,
aipatu nahi dut, tasa horiek igo diren einan ordugako prezio horietan, herriko biztanleen txartelak izoztu egingo direla, edo izoztea proposatzen dela. Eta beste aldaketa, azkeneko aldaketa bat, guretzat esanguratsua, simbolikoki bada ere, eta bazegoen hor alkateari ahalbidetzen zitzaiola txartelak emateko eskimuen berezi bat, eta hori ezabatzea proposatzen dugu. Azkenik, udal zerbitzuengatik ordaindu beharreko tasari dagokionean, hemen ere aipatuko dut orokorrean 3,5eko igoera baten planteamendua egiten da, salbuespen batzuk badaude, baina zer buruz ari garen aktibitate lizentziak, hirigintzako espedienteak, udal hilerriko zerbitzuak, ibilgailuen erretiratzea eta horrelako zerbitzuetaz ari gara. Eta horrek orokorrean 3,5eko igoera bat, baina kasu honetan ere sartu dugu aldaketa sakoneko bat, eta aldaketa sakoneko hori da hilerriaren kasuan, hilobien lagapenari dagokionean, zeuden prezioak ez zuten erantzuten ez inguruko herrien errealitatera, eta ez da gure herriko biztanleen beharretara edo eta orduan, berezi egin da, zer den hilobi bat, zer den panteoi bat, eta ondo jaso dire eremu bakoitzaren ezberdintasunak, eta bereziki hilobien kasuan murrizpen batzuk jaso dugu lagapen horietan, zeuden 24.000 euro ordaindu behar ziren eremu bat, eta 18.000 euro ordaindu behar ziren beste eremu bat, eta hilobi guztiak 12.000 eurora murriztea planteatzen dugu lagapen horretan. Eta azkenik aldaketa honen inguruan udaletxeko eta aretoen erabilpenari buruzko aldaketa bat ere egin da, izan ere lehen jasotzen zen udaletxearen erabilpena eta zuloagatxearen erabilpenerako tasa batzuk, eta 2011 eta 2012tik baditugun kulturretxea eta itxasetxearen eraikinentzako aldiz, etzen jasotzen inolako tasarik. Horrek arazo batzuk ere sortu ditu udal funtzionamentuan, eta ezarri ditugu erabilera pribatibo horiek egiterako garaian tasa batzuk erabili daitezken eraikin publiko guztientzat. Eta orokorrean dokumentazio txosten luze horien laburpena deitu bazaio oneri, hau da. Ez dakit, PS-eri emango diotitza beraren emendakina aurkeztu dezan, eta ongi iruditzen bazaizue egingo dugu ondoren PS-eren proposamenaren inguruko balorazio bat. Bai, mi esker Josu, zure da hitza. Eskerrik asko. Gure datikan, guk proposta batu egin duen. Es decir, que nosotros, se ha hecho el relato de lo que de alguna forma ha supuesto el trabajo en la Comisión de Hacienda, que empieza el 18 de abril, y de alguna forma hay una serie de conceptos que han aparecido aquí, que luego ya seguramente en la segunda parte los trataré de otra forma. En cualquier caso, visto un poco que de alguna forma a Botanit había presentado con fecha, yo creo que fue con fecha 28 de junio, hizo la propuesta de 3 modificaciones y no había ningún rastro de ningún tipo por parte del equipo de gobierno. Pues yo el día 14, yo creo que fue el día 14, el lunes, presenté unas modificaciones. Son modificaciones sencillas, no tan profundas, sobre todo porque de alguna forma están contempladas ya en la norma foral. Y ya están contempladas. Es decir, que yo es un tema que lo que hago es recoger lo que contempla la norma foral. Esas bonificaciones iban dirigidas fundamentalmente al tema de la vivienda y al tema energético. El primer punto lo que planteaba era que una bonificación del 50% de la cuota íntegra del impuesto a las viviendas de protección pública de nueva construcción, así como los garajes trasteros vinculados a las mismas.
El segundo punto era la bonificación del 99%, porque hasta ahora era del 50%, y yo creo que la norma foral modifica del 50 al 99% de aquellas casas privadas que, de alguna forma, entran en el programa de vivienda vacía, que es el de Bizigune. Y nos parecía normal que, si de alguna forma estamos intentando, y además el ayuntamiento tiene un plus de 200 euros por cada vivienda que se alquila, en este caso, pues de alguna forma el ayuntamiento incentivar a todos aquellos propietarios de pisos que de alguna forma alquilara vía Bizigune, pues la incentivación del 99%. Y luego la tercera bonificación iba dirigido sobre todo a inmuebles que de alguna forma se compraran un vehículo eléctrico y de alguna forma utilizaran ya el sistema de descarga propio. Hombre, de alguna forma simplemente como elemento, esa forma de elemento simbólico de ayudar a todas las personas que de alguna forma apuestan por el coche eléctrico, por las nuevas energías, en fin, ese era un poco el sentido de las propuestas que nosotros hemos planteado. Bueno, son propuestas sencillas, pero sobre todo concretas, no generalizadas, sino concretas. Y sobre el tema y luego había 3 excepciones, dirigido fundamentalmente a lo que es la norma foral que nosotros aplicamos desde hace aproximadamente, pues igual 10, 12 años. Una norma foral que viene del año 89, que luego fue modificado, en el sentido de que nos permite a nosotros, yo creo que era de la época, en el 2008, me parece que era la época de crisis, cuando de alguna forma se veía que las arcas municipales tenían un problema, iba a tener un problema de estructura recaudatoria, se facilitaba a las viviendas las residencias no habituales, viviendas que no tienen la condición de residencia habitual. Entonces, en esa norma foral hay una serie de sanciones que van dirigidas un poco fundamentalmente a la forma, al hábitat, a la casuística, porque en Hondarribia nosotros tenemos una casuística muy larga, pues muy ya establecida, esa casuística, y entendimos que dentro de esa casuística había 3 cuestiones que, pues desde nuestro punto de vista pudiéramos plantarlo, pero decirlo, o sea, simplemente elementos prácticos. Seguramente habría más. Y una de ellas era la ampliación en el punto 5.3 a 2 años de las personas que de alguna forma habían tenido un tipo de función, por el tema de las herencias, pues habría un problema. El piso se iba a mantener vacío y durante un tiempo razonable, pues establecer para que las personas que de alguna forma, los herederos, pudieran de alguna forma, hacer sus cuestiones, poder de alguna forma llegar a los acuerdos y en todo caso, pues ya de alguna forma poner a nombre de alguno de sus herederos. El segundo punto es el tema el tema del consumo. En el tema del consumo entendíamos que los 3.000 kilovatios, yo creo que había personas que, tendría que ser gente, pues, que tendría que ser de muchas familias, sino que una persona sola, que de alguna forma viniera a Hondarribia, pues 5, 6 o 7 meses, pues 1.000 kilovatios no los consume, en fin, no voy a decir. Y luego, pues el tema del agua. Y el tercer punto era el tema de las personas que por circunstancias del trabajo tuvieran que, marcharse fuera de Guipúzcoa y mantener el piso vacío. Esos eran tres conceptos, que habrá muchos seguramente, que de alguna forma yo los ponía, un poco sobre todo con el fin de hacer una aportación sencilla, objetiva, de las modificaciones fiscales que entendíamos para este año. Y no había otro objetivo. Y así presentamos las propuestas. Yo creo que era un lunes, la comisión la teníamos un jueves, y yo presenté el lunes a la mañana, y así fue. No, astelenian goizian. Nik astelenian goizia dek, seguro... Bai, eta asteartean berdin dek. Ez baina nik usten astelena zala, Nik joan nintzen basea, eta en fin, como el tema, yo estoy enfadado con el sistema informático, pues me gusta presentarlo a mano. Hori da, arrazoia presentatzeko eta holaxe da, eta nik beste objektibo egiz nuen. Eskerrik asko, Josu.
ingo dugu balorazio bat emendakin hauena ondo iruditzen bazaizu eta bozkatuko dugu emendakina, eta gero emendakinetik sartzen baldin badira gauzak edo ez, horren araberako aldaketa osoaren balorazio bat ingo dugu ados. PSek aurkeztutako emendakinari dagokionen... Hasi? Gonzalo, bai? Bai, eskerrik asko. Guk batez ere esoek aurkeztutako emendakin horiekin, ia denekin ados egoteko moduan egongo ginateke eta gustatuko litzaiguke sartzia. Egongo ziren detaile batzuk landu beharko ziela, baina ez dugu ez batzordean eta ez inon landu, baina gai guzti horiekin interesgarriek izan daiteke ordenantza fiskaletan sartzeko. Gure aldetikan alegiteko moduan egongo ginateke. Eskerrik asko, Bilduren izenean. Arratsaldeon guztioi, gure aldetikan batzordean bertan aipatu nuen zenbait proposamenekin bat egiten genula guk. Bereziki zen eta guk mahai gainean ere jarritakoak izan ziren, ez? Etxebizitza publikoei 50%ko bari horren proposamena. Gero ez genitun txertatu, planteamendua delako babes publikoko etxebizitza danak alokairuzkoak izatea, eta ez erosketakoa, baina norre begionez ikusten genuen. Gero, ez dakit ni naukan apuntatuta, kanonaren aplikazioa ere uste dut proposatu zenula aurrekoan batzordean edo, ez? Bueno, bereziki, 2 urtez, etxe bizitza utxe hoien inguruan ere, ados ginela. Gero aldiz excepzioetan, ez dugu bat egiten etxe bizitzei dagokionez, guk ulertzen dugu erroldatu gabeko etxe bizitza bat edukitzea, non eta gure herrian, luxu bat dela gaur egun, eta horregaitik gure proposamena izan da 50%ko errekargutik 100%era jutea. Azkenean 175 adostu dugu, ordan noski ez dugu begionez ikusten errekargu hoiei salbuespen gehiago jartzea. Orduan, ibilgailu elektrikoena ere mahai gainean ere jarri genuen, baina berriz ere gure herrira joanez iruditzen zaigu lehen trakzio mekanikoen landu den bezala, ulertzen genuen onuradunak berriz ere izango zirela bereziki diru sarrera handiagoak zutenak, eta gure lehentasuna hondarbi sozialago bat egitea da, arrakalak gutxitzea, eta orduan ez genuen ikusten horiek txertatzea. Baina etxe bizitza publikoarena dagokiona edota nerentzien kasuan aipatutako epealdiak luzatzearena, begionez ikusten dugu bai. Bai, ni orden pixkat ere jartzea gustatuko litzaidake. Lehen aipatu dut, hasieran aipatu dut, emendakin gisa jasotzen genuela urriaren 15ean erregistratutako sarrera idatzi hau, asteartean, eta sarrera idatzi hau ondasun higiezinen gaineko zergaren inguruko proposamenak dira. Lehen aipatu dugu, 5 zerga eta 3 tasa ditugula, eta proposamen hau ondasun higiezinen gaineko zergaren barruan kokatzen da. Eta PSek egindako proposamen hauek batzordean denborarik gabe ere eztabaidatu genituen Gonzalok aipatu duen bezala, eta han aipatu genuen gauza batzuak begionez ikusten genituela, momentua zaila zela, baina txostenik ez geneukalako bereziki, eta teknikariekin hitz egin da zer jaso daiteken eta zer ez, gobernu talde honen aldetik gintzat ez da arazorik partekatzen ditugun gai horiek txertatzen saiatzeko. Eta, bai esan beharra dukat, gauza batzukin ados bagauden bezala, beste batzuekin ere ez gaudela ados, ezta.
zertan ez gaude ados, eta hemen salbuespenak aipatzen da, baina salbuespenak dira errekargua, utxik dauden etxe bizitzen inguruko errekarguari dagokionean, dira aipatzen diren salbuespen horiek, eta bueno, gu printzipioz ez gatoz bat etxe bizitza hutsak diren horietan errekarguen murrizketak egitearekin, edo salbuespen egoerak egitearekin, eta nik uste dut PSE bera ere alderdi bezala ez datorrela horrekin bat, ez? Izan ere, adibidez, Zumaian errekargoa aurten bertan utxik dauden etxe bizitzentzako errekargoa 150-era igotzeko proposamena egin du aurten bertan. PSE gobernatzen duen hainbat herrietan errekargo hori 150-ekoa da, eta gurean 175-eko proposamenaen gabiltza oraindik. Orduan, salbuespen horiek, alderdiarekin, berarekin bat datozen. Eta, bueno, hemen planteatzen direnak azken finean dira zergetan murrizketak egitea, ez? Azken finean, ondasunik ezinen gaineko zergaren barruan hobariak eta, bueno, etxe bizitza hutsetan murrizketak proposatzea da egiten dela, ez? Eta PSEek egiten duen proposamen hau bera ere, esan behar dukat, ez dakidala alderdia berak egiten dituen, gainerako herrietan eta erakundeetan egiten dituen proposamenekin badatorren, ez? Izan ere ikusi ahal izan ditugu bai Irunen edo Eibarren, eta agintzen duten herrietan bestelako jokabide batzuk izaten ari dela, hau da, zerga murrizketak baino, zergetan igora batzuk ari dela planteatzen, ez? Eta, bueno, dena den ez gera geldituko desadostasunekin edo partekatzen ez ditugun gauzekin, geratuko gara gehiago partekatzen ditugun gauzekin, ez? Eta neurri horretan eta idazkari jaunak emendakin honetan jasotako 5 puntuetatik ontzat ikusten baldin badu bi jasotzeko aukera izatea, bai proposatuko genuke bi proposamen jasotzea, bozkatzea aldeko bozkarekin, eta jasotzea emendakin honetako zati bat behintzat gure zerga eta tasen ordenantza honetan, eta zehaztuko ditut alde batetik, Garoak ere aipatu du, ez? Zerga kuotare osoaren 150-eko hobaria jasotzeko prest gaude, babes ofizialeko edo babes publikoko etxe bizitza berriei dagokienean eta 3 urteko epe mugarekin. Eta bigarrenik ere, errekargoaren aplikazioa 2 urtetara luzatzea, hau da, etxe bizitza 5.3a dela errekarguaren aplikazioa, hildako titularraren etxe bizitzan lehen aipatzen zen urtebeteko epean egin bartzela tramitea, eta aurretik plusbaliaren logika berdinean ere epemuga zabaltzea begionez ikusten dugu, eta 2 urtetako epera zabaltzea begionez ikusiko genuke. Bai, Josu? Bai, itzin lezake. Bai, Josu? Bai. Bai, Josu? ¿Así con Nahi duzunean? Vale. A ver, yo creo que no quiero convertir esto en un debate político. Y yo creo que ya lo habéis lanzado a la parte política. Vale. En ningún momento yo he dicho que de alguna forma esté en contra de la Ley Foral 12.1989. Espera, déjame hablar. Entonces, no se me ponga a mí que en algunos pueblos del territorio se aplique este procedimiento y que aquí de alguna forma parece como que yo estoy en contra de lo que es el decreto 12.1989. No, porque algunas modificaciones que yo he planteado son modificaciones puntuales que también están recogidos en los pueblos donde gobierna el Partido Socialista y que la aplicación es del 150%, tanto en este caso en Irún y en otros sitios. Yo no he hablado de que no hay que aplicar el 150, el 75, el 70, yo eso no lo he dicho. Simplemente me he referido a lo que son elementos puntuales de exenciones que de alguna forma también están recogidos en otros ayuntamientos, en los mismos que también se les aplica el 150. Yo eso no he dicho. Y cuando cuando de alguna forma en la comisión se habló, es que entendemos,
por nuestra parte, es que entendemos que la Ley 149 de 2021, que es la Ley Vivienda Vasca, esa lo que contempla es lo que es la auténtica vivienda vacía. Y la norma que nosotros estamos aplicando, que es la 12/1989, esta es una norma que de alguna forma, pues bueno, pues sí, tiene elementos recaudatorios, que yo no voy a ir en contra, porque también es un estimulante para que la gente pueda alquilar, evidentemente, pero no es precisa, porque no recoge la realidad de la ciudadanía. Y la realidad de la ciudadanía sí lo podía recoger, en todo caso, la 149 de 2021, cuando dice que la vivienda vacía, que es vivienda vacía, a través de unos estudios, esa tiene que pagar 10 metros cuadrados por vivienda vacía. Y ese procedimiento es el que yo creo que hay que empezar ya a plantearlo, porque además hay una cosa, y es que la norma foral, que esta que nosotros estamos recaudando, es elemento recaudatorio y es un dinero que va exclusivamente al ayuntamiento, cuando ese dinero tendría que tener una cultura finalista. Es decir, que ese dinero tendría que revertirse en el suplemento y el pago de los alquileres de la gente de Hondarribia o en la compra de terreno. Y eso sí lo contempla la Ley Vasca 149 de 2021, en el cual dice que todo lo que se recaude tiene que ir siempre destinado a la compra de terreno. Yo es lo que he dicho. Y no quiero que de alguna forma se me tergiverse en el sentido que yo he dicho. No he dicho lo que tú acabas de decir. Y entonces quiero que quede puntual, en el cual yo no voy en contra de la norma foral en el sentido de que no se les aplique los porcentajes, sino que de alguna forma yo he ido a una serie de puntualizaciones que también lo hacen otras localidades. Josu, nik esan dudana nik esan dut, eta zuk esan duzuna zuk esan duzu. Hau da, nik bai, ez dudala esan, zu zaudenik 1989/12 foru legearen kontra. Ez dut hori nik esan, eta ez esan nik hori esan dudanik. Zeren nik hori ez dut inondik inora ere horren aipamenik egin. Noski deno gaude behartuak betetzera foru legea, 1989 foru legea betetzera behartu gaude. Zu, eta nik ez dut kontrakorik esan. Baina kontu hartza, idazkari jaunak ongi baderitzo, PSEek egindako emendakina bozkatzerako garaian, bozkatuko ditugu hobariei dagokionean lehenengo puntua eta errekarguen salbuespenari dagokionean lehenengo puntua alde batetik eta gainerako guztia beste alde batetik? Emendakinak ditu 5 puntu, eta 2 puntu bozkatuko ditugu, edo puntu bakoitza banaka bozkatuko dugu, baina 2 puntu dire onartzea ikusten dugunak posible direnak, eta beste 3 ez, ordan 2 bloke horietan bozkatzea da proposatzen dudana. Baina, eta gero 2 urteko hori ez da onartzen? Eta zer onartzen da, ber? Argi esango dut. 2 bozketa egingo ditugu emendakin honi dagokionean. Hobarioi dagokionean lehenengo puntua eta errekarguen salbuespenari dagokion lehenengo puntua alde batetik eta beste alde batetik hobariei dagokionean 2. eta 3. puntua eta salbuespenei dagokionen errekarguen salbuespenari dagokion 2. puntua beste alde batetik, eta gero sartu hori nola ez dagoen oso garbi definitua, nahi bazute hori sartuko dugu 2. blokean ere. Bai? Bai, Gonzalo? Ni zalantza badakat. Hau batzorre egin genunean aipatu zen, ez dela denborak izan, txostenak egiteko, aztertzeko eta batzorren bertan ditaminatzeko, Josunen proposamena, eta guain honera ekartzen da, horietatik 2 zatitu eta 2 zatitan bozkatu. Zalantza dazkat hori ez dakit alden, ez den, batzorrean ezin zan, orain bai alda, eta zalantza hori dakat. Reglamentoaren 97. artikuloaren arabera definituta daude
udalbatzara ekarri daitezken proposamen desberdinak. Eta emendakinen kasuan proposatu litezke bilkuran bertan. Kontua da, berez formalki idatzi zehon beharko lukete, hemen aurkeztu dan emendakina da bat, horregatik esaten nun, dara emendakinaren moldaketa, ez? Onartu nahi dezuena. Osa, beste emendakin bat, edo... Forma aldetik nahi dezuten bezala, emendakin bat aurkeztu du PSek, emendakin honetatik zati bat onartzeko moduan ikusten dugu, eta beste zati batez orduan bi emendakin gehiago dira, edo nola jasotzea nahi duzu formalki. Nik horregatik esaten dut, erreixena dena. Emendakina bere osotasunean bozkatu behar izatea, eta bestetik proposatzen dana da zatika bozkatzea, ez? Eta egin nahi zuten moduan. Ikusten duzute puntuka bozkatzea, nik ulertzen dut erreixagoa dela bi bloketan bozkatzea, baina nahiago baduzute banaka bozkatzea, niri berentzait. Idazkari jaunak bi bloketan bozkatzea ikusten du, edo egokien nola ikusten duzu? Eta gero ez dugu arazoak sortuko dokumentu osoan, hola egiten baldin badugu? Dokumentu osoan sartuko dira, onartuta daudenak, sartu egingo dira azken proiektuan. Ordenantza fiskaletan sartu egingo dira, eta onartuta ez da ona, arazorik ez da ongo, hemen. Arazoak egotekotan da, horrela bapatean proposatzen dianean gauzak, eta kontu hartzaileak adibidez, txostenik ez daukala denboraik txostena egiteko. Baina, kasu honetan aurre ikusita zeuden gauzak, esan legezkotasuna edo aztertuta dago eta ez dago inolako pegarik. Alderdi sozialistak egin duenez emendakina, begi honez ikusten duzu bi bloketan, onartuko direnak eta bestea? Bai? Bale. Bozkatuko dugu beraz bi bloketan. Alde batetik bozkatuko dugu obarioei dagokionen lehenengo puntua eta errekargoen salbuespenari dagokion lehenengo puntua, aldeko bozkak. Sartzea hau bat, atal bateko bat eta beste ataleko bat, zenbakiak denak ados. Bai. Obariak proposatzen den puntua, zergaren kuota osoaren 50% arteko obaria, eraikin berri diren babes publikoko etxe bizitzei eta horiei lotutako garaje eta trastelekuei proiektuan eta erregistroan behin betiko kalifikazioa 3 urtez eman ondoren. Udal ordenantzetan jaso behar da. Horren aldeko bozka, itxoin, eta bestea aldeko bozkak ere egiteko, errekarguei daukionean salbuespen bezala, 5.3 artikulua 2 urtera luzatzea, beharrezko izapideak egiteko orduan egon daitezkeen komplikazioengatik. Orduan, 2 urte jarriko da bat beharrean, eta horren aldeko bozkak, berriro errepikatuko dugu bozketa hau, horren aldeko bozkak, hau batez onartua, eta emendakinaren gainerako puntuei dagokionean aldeko bozkak, emendakinaren gainerako puntuei dagokionean aldeko bozkak, kontrakoak, ari gera bozkatzen Josu. Beraz, emendakinetik onartuko dire obariei dagokion lehenengo puntua irakurri duana eta errekarguei
errekarguen salbuespenari dagokion lehenengo puntua irakurri ditudana eta emendakineko beste puntuak ez dire onartuak izango. Bai, jasota idazkari jauna? Alde. Bueno, orduan, hasierako proposamen horretan jasoko dira 2 puntu hauek eta gobernu taldetik ekarritako proposamenean alderdi sozialistaren 2 puntu horiek jasota orokortasuneko balorazio bat egiteko tartea zabalduko dugu, ondoren bozkatzeko ordenantza fiskalen aldaketa global hori. Gonzalo? Bai, nahiko nuke azken hau bosketa honetan induguna lehenengo zatia zela urte batetik, aklarazio bat, lehenengo urtetik bira pasatzen dena epe muga hori, norbait hiltzen baldin bada, hori gu batzorrean proposatu genuen, alaitzek taldekideak proposatu zuen eta ezeskoa esan zitzaion. Guain, posten gera aurre ateratzea, baina gustatuko litzaiguke, balok aukera baldin badaude egiteko gobernu taldea ja aztertuta eta udalbatza etorri baino lehen, badenon artean aklaratzea pixkat. Ez gertatzea, orain gertatu denona. Bale? Eta ziko naiz eta zen gure ikuspuntua. Bale? Hoi bestia aklarazioa zen. Bueno, hasiko gora. Igor, lehen aipatu zuen moduan, hasieran utzi dezagun ze gertatu den, non egon garen, zer esan dugun, zer ez dugun esan, eta guazen begiratzea aurrera. Noski gaudela prest aurrera begiratzeko, eta tasak hauek lantzeko, zuekin batera. Bai zuekin, bai zoerekin eta bai EH Bildurekin. Prest gaude lantzeko. Baina ezin duguna landu da dokumentazioa 48 ordu baino lehen, jasotzen baldin badugu batzorrean baino lehen. Zeren hemen daude gauz batzuk, tasetan jartzen dula, edo zu jartzen, zen aldugu azte balenago aipatu zer nahi den igo, baino dokumentarioi gabe ez ditugu aztertu. Gero gustatuko litzaiake, bidelagun nahi bauzute guk izatea zuekin olako proiektuak eta olako proposamenak izateko, prest gaude izertzeko eta hitz egiteko. Horretan, gure atia beti irekita egongo da. Bueno, gure zalantza dazkagu, hau aurrera atetzeko, baina daude gauza asko ere ados egon gaitezkenak. Adibidez, ibiaren asuntoan, bigarren etxe o etxe utzoietan 175 hilotzea, 85 hilotzeko prest gaude baitare, nahi baduzute. Gertatzen da, hor izango genituzke zalantza batzuk obariekin. Badaude obari batzuk, entzen diela, beste obari batzuk murrizten diela, eta beste batzuk ere obariek ezin dizutela jaso. Eta kontsumoaren datuak ere bai, aldatzeko prest, gutxitzeko ere prest gaude. Gaina jakinda, Hondarbilan bigarren etxea da gauz bat, eta etxe utza beste gauz bat da. Etxe utzak, rekargo jotzeko prest gaude. Baina jakin behar da zerren etxe utza bat eta bigarren etxe bat. Zen argi dago, Hondarbilan batez ere bai Aste Santutan eta bai udan, jende askoz gehiago etortzen dela, aprobetxatzen dula bere oporretako egunak igarotzeko eta gustatuko litzaiguke jasotzea desberdintasun hori. Gero kotxeko binetetan ere bai ikusten ditugu gauzak zuen politikakin argi dagona, ala induzute, potentzi gutxikoak jetxi eta potentzi altunak hilo, baina ere gustatuko litzaiguke obari horietan ere aukera desberdinak egotea. Badaude ez dire horiek ez dire ikutxu eta adibidez kotxe elektriko hori egiten dituzten inbertsio horiek obari haundixo egok izan, baina ez kotxean, zen hori badakagu 185, uste dut kotxe elektrikok 100.
baino bai behar dituzten kargadoriak eta hori jartzekoa. Eta hori izango zen tasatan jartzen dena. Eta gero, reguladora de tasas por utilización privativa en el aprovechamiento especial del dominio público, hemen badaude gauz batzuk. Otarekin adibidez. Hemen mezu izkutuak egon dire, ikusi ditugu eta nahiko genituzke aklaratu pixkat. Ota hondartza gunean, gune axulan eta parkina barruan, 130 jotzen da tasa. Hemen ondarbiko batek juten baldin bada bere txartelakin, ez dakarazoikan debalde dakalako. Hori, ondo pagatzen du, txartela zakana eta kanpotikan datorrena. Portuan, 113 eta 4 ordu bakarrik. Hori ez dugu aipatu, ez batzordean, ez hemen eta ez inon. Baina ordenantza fiskaletan aldatzen da. Dago aldaketa bat, 24 ordutik edo 10 ordutik jisten dela 4 ordutara. Portuko gunean. Hau ikusita, kurioso egiten zait, ez aipatzea ez batzordean eta ez gaurko gunean zure azalpen luze horretan. Eta herriko bizilagunak daukatenak txartela, portuan ez diena bizi, izango dute obari bat 150, lehen zegoen moduan, ere ondo. Hori bai, pagatu beharko dute 150 horretan 113 bat gehiago. Baina bakarrikan kotxe utziko dezakete 4 ordu portuan. Bizilagunak, hori da galdera. Hartu zazu mesedez ordenantza fiskalak, zalantza dazkat, zeren juten baldin bazate proposamenera, sector azul, Portua. Sector azul, de lunes a domingo de 10 a 8, el tiempo mínimo de estacionamiento será 4 o 6 minutos y máximo de 4 horas. La propuesta Jabari publikoaren proposamenean lehenengo orrialdean. Eta gero, horregi jarraitzen baldin baduzu, bakarrik jartzen du Hondarriko bizilagunak 150aren obaria izango dula, baino ez ezingo dula gehiago aparkatu. Jarraitzen dut, eta eusten dut. Ez, bale. Zeren bestela, edo zein Hondarribitar dakana txartela nahi badu Hondarbilan o portu aldian 4 ordu baino gehi aparkatu ezingo du, dago moduan jarrita. Eta hau zergatik, aipatzen dut, batzora ez genuen aipatu ez genuelako ikusi, dokumentazioa gainetikan behiratu genuelako denborik ez geneukalako, eta ez dakit akatza edo zer den hori. Gainera, kentzen da, dezute, alkatean esku dauden aukera hori txartela emateko. Aukera hori, ikusten zan, kasu batzuetan, erabilgarria zela. Zen adibidez, norbait baldin badaka bere itxia, bere kotxea, eta negozio bat portuan, baino bere itxia ez dago portuan, bere lanerako erabiltzeko furgoneta, bai zamalanak eta holakoak egiteko, erabiltzen zen modu hau txartela emateko. Adibidez, janari den dazkaten oiekeri, batzuk ez die portuan bizi eta ezingo zuten txartela hori lortu. Eta gero gainera, beste tasa guztietan 3,5 goraka da. Lehen sektorearekin dauden dakaten loturak zergak igoera, ostalaritzakin dakaten loturak igoera, eta dendari edo zein negozio daukana herrian ere igoerak. Eta hau dena aurkeztu duzute batzordean, eta ez dakigu kontrastatua dauden sektore desberdinekin. Eta gero azkenekoan, aktibitate administratibo publikoetan, hor, hilerrian egiten diren aldaketak, posten gaitu. Batez ere, hilobiak hori, presio baigune berrian presio geistea,
hori urtia generaman horren atzetik eta azkenik eginda. Horregatikan honekin ere oso ados egongo gineteke. Baina, gero hor daude beste gorakada batzuk, 3,5-eko zerge batzukin. Gustatuko litzaiguke, hola aurkeztun biharrean, transparentzi falta hori, pixkat harridura sartu dugu. Eta vaya botzanitz y H. Bildu proponen una subida generalizada de las tasas del 3,5% de la modificación de la ordenanza fiscal. Desde el 2011 las tasas se habían mantenido congeladas en Hondarribia, hasta ahora. Y es que el gobierno de Botzanitz y H. Bildu propone aprobar una subida de tasas generalizada del 3,5% para la ciudadanía hondarribitarra. No podemos entender ni aprobar esta subida. Principalmente porque estamos viendo la ejecución presupuestaria para este año, es difícil que llegue al 100%, es decir, el ayuntamiento va a gastar todo lo que recauda y además propone una subida porcentual mayor que la subida del IPC. Entendemos que esta decisión se debe a las necesidades de obtener más ingresos que puedan hacer frente a las decisiones que están tomando este gobierno en relación a la contratación de nuevos servicios. Hemos echado en falta en todo este proceso unas explicaciones a la ciudadanía y a los partidos políticos para entender el motivo de esta subida de tasas. Por todos estos motivos, el Grupo Municipal EAJ-PNV votará en contra de la modificación de la ordenanza fiscal. Eta ikusirik zalantza sortu duna aipatu dizueten 4 ordu horiekena, gustatuko litzaiake, gero beste batean egongo zen aukera horri aldatzea edo aklarazio txiki bat. Eskerrik asko. Beste taldei hitza eman aurretik aklarazio hau egingo dugu. Lehen aipatu dut, ongi iruditzen bazaizue behintzat. Lehen aipatu dugu, ordenantza fiskaletan egiten diren aldaketak jaso direla bai herritarren proposamenetatik, bai teknikarien proposamenetatik, eta baita udal taldeen proposamenetatik ere. Eta aipatu du teknikariek egindako lanketa itzela izan dela, eta otaren eremuan denbora mugatzea 4 ordura, hori teknikarien txostenean irakurri ahal izan baduzu, egiten diren azterketa ekonomikoetan eta teknikari txosten batean oinarritutako aldaketa da eta teknikariak egindako aldaketa proposamena da jaso dena. Hor duzu dokumentazioan, ordenantza fiskala, trakzio mekanikoko ibilgailuak, bide publikoetan aparkatzeagatik, ordaindu beharreko tasak txosten tekniko finantzarioa, eta hor jasotzen da baita ere lehenengo horrian portuan eremu urdinan 6 minututik 4 ordura arteko epemuga jasotzen dela. Hori ez da izan ekarpen politiko bat, baizik ekarpen tekniko bat izan da, eta ekarpen tekniko bezala egin diren proposamen guztiak ontzat eman ditugu eta horrela jasoa. Alizut erantzun honera o itxoten ekerora? Nik uste dut argipen bat eskatu dela eta eman dut argipen bat, uste dut hau dela taldeen valorazioak egiterako garaian eta igual begionez ikusiko nuke udal talde bakoitzak egindako edo jasotako proposamenaren valorazioa egiteko aukera izatea. Bai? Alderdi sozialistaren izenean, Josu? Bai. Bueno. Vaya por delante que evidentemente los impuestos, pues bueno, evidentemente en una ciudad son fundamentales para establecer políticas redistributivas y eso es algo que no puedo cuestionar. En todo caso, aquí cuando de alguna forma has hecho tu valoración, has hablado de que, bueno, que se intenta hacer con esta normativa profunda en el cual, bueno, se han reajustado conceptos tanto del IPREM como del ISM, sobre el tema de las ayudas en ese hecho con la UNZA, que ha habido cambios importantes en varios capítulos, tal y como de alguna forma has hecho la lectura, y que incluso también hablabas del tema de los decretos, la posibilidad de contener una modificación, si no es sustancial, se puede hacer vía decreto en algunas cuestiones. Y de alguna forma has planteado también, evidentemente, los objetivos. ¿Los objetivos para qué? Cuando tú recaudas dinero no es para una cosa, es para qué, para hacer. Yo en esas cuestiones no las pongo en el candelero. Pero en todo caso, todo esto, pues hombre,
en 48 horas, como comprenderás. No lo puedo leer. Y no puedo apreciar esta lectura rápida que de alguna forma tiene de fondo este tema. Ni en cuanto al tema del principio, ni en cuanto al tema de los planteamientos. Los planteamientos, yo ya lo sé, en fin, lo suelo decir permanentemente, en el cual poder compartir algunos de ellos. Dicho esto, también es importante la forma. Desde el fondo es importante, también la forma. Y yo creo que en este caso se ha fallado estrepitosamente la forma. Sí, pero bueno, yo te voy a hacer una especie de lectura programática, y es la siguiente. La modificación de las ordenanzas fiscales es una oportunidad perdida. La falta de transparencia del equipo de gobierno frustra la posibilidad de llevar a cabo una modificación adecuada a las ordenanzas fiscales. El 18 de abril del 2024 tuvo lugar una reunión de la Comisión de Hacienda con la finalidad de abordar la modificación de las ordenanzas fiscales para el ejercicio 2025. En dicha reunión se trató de establecer una fecha para la entrega por parte de los diferentes partidos de sus propuestas. Desde el Grupo Socialista se preguntó si el equipo de gobierno iba a traer su propuesta. Entendíamos que lo más normal era que presente la propuesta de modificación por parte de la coalición Ahotzanitz Bildu para, una vez conocida la misma, formular el resto de las fuerzas políticas las diferentes propuestas que en este caso. El 28 y se puso fecha el 30 de junio. El 28 de junio del 2024, el Grupo Ahotzanitz presentó una propuesta que se basaba en 3 ejes. Modificación de las normas forales 12.1989 del tema del IBI, otras sobre familias numerosas y una tercera sobre los vehículos de tracción mecánica. El 14 de octubre del 2024, el Grupo Socialista presentó una serie de propuestas, bonificaciones y exenciones fiscales con respecto al IBI, bonificaciones del 50% del IBI para la vivienda de protección pública, el 5% para las propiedades de alquiler del Gobierno vasco, el 50% para las personas que tengan puntos de recarga y exenciones, para aquellas viviendas que, sin ser habituales, acrediten el año anterior el devengo del impuesto, etcétera, etcétera. Con fecha 15 de octubre, en la Comisión de Hacienda, es decir, 48 horas de antelación a la celebración de la Comisión el 17, el equipo de Gobierno presenta una serie de propuestas que pretende que sean aprobadas en el Pleno, en este caso, en este Pleno, y estas propuestas son sobre vehículos de tracción mecánica, incremento de valor natural, urbana, aprovechamiento de domicilio público, regulaciones de tasas, presentación de servicio público. Nuevamente, el equipo de Gobierno, con el alcalde a la cabeza, no cumple la palabra, dada que era la fecha del 30 de junio, como fecha tope para presentar las propuestas para los cambios de la fiscalidad. Por el contrario, opta por presentar toda una batería de propuestas 48 horas antes de la reunión y para la toma de decisión. El Grupo Socialista preguntó el mes de abril si el equipo de gobierno tenía ideas presentadas y nos parecía una buena forma de trabajar. El equipo de gobierno no ha aceptado ninguna de nuestras propuestas. Bueno, en este caso me equivoco, se ha aceptado 2. Bueno, vale. Ni las bonificaciones ni las excepciones, bueno, es decir, que se han aceptado 2. Antes, al contrario, la modificación de las ordenanzas fiscales supone un incremento sustancial de la presión fiscal. Las modificaciones fiscales que se nos presentan por parte del equipo de gobierno suponen un incremento de presión fiscal recaudatorio que se sitúa en torno al 3,5. Si tomamos como referente el IPC al mes de septiembre 1,8, nos situaríamos claramente por encima de la inflación. Nosotros, desde luego, entenderíamos que, dada la situación de este ayuntamiento, nosotros podríamos aceptar una subida del IPC. Yo eso te lo digo y lo digo en este caso. Por este motivo, no entendemos cómo se aplican unas subidas máximas en un ayuntamiento que sigue manteniendo los niveles de tesorería importantes, que este año previsiblemente volverán a tener una remanente de tesorería positivo, al que sus activos financieros le comportan una cantidad importante de intereses. Es decir, el año pasado supusieron en torno a 1,5 millones, me parece que fue, los intereses de la cuenta que tenemos en este momento en el ayuntamiento, si no me equivoco. Dentro de las propuestas presentadas por el equipo de gobierno figura el recargo del IBI que pasa del 50 al 75 para las viviendas que no constituyen vivienda habitual. Desde nuestro punto de vista, la norma foral, tal y como se está aplicando en estos momentos, supone una medida simplemente recaudatoria. No tiene una función finalista que permitiría destinar esos recursos para la compra de suelo y a la ayuda de los alquileres para los ciudadanos de Hondarribia y, en algunos casos, completar el programa de Gaztelagun adaptado a los alquileres que en realidad en Hondarribia.
Desde nuestro punto de vista, es necesario sustituir o ir sustituyendo esta política recaudatoria por otra, mediante, por ejemplo, la aplicación de la Ley 149 de 2021, en la que contempla la vivienda vacía desde otra perspectiva más garantista y en la que las viviendas vacías que se les realizara un recargo de 10 euros por metro cuadrado, destinando este dinero a la compra del suelo en el municipio. Esto requiere una gestión por parte del ayuntamiento necesaria en este momento y que no se plantea llevar a cabo. Esta es la razón por la que no se aplica seguramente en ningún ayuntamiento. Porque esto es una labor en la cual tienes que destinar un par de personas o un equipo de urbanismo en el cual haga el seguimiento de las viviendas que verdaderamente están vacías. Y esa es la verdadera razón por la cual no se aplican los ayuntamientos. Es mucho más fácil aplicar la norma foral y punto. Pero, en realidad, la norma foral también esconde sus triquiñuelas. Y esta ley, sin embargo, no. Pero no se aplica porque, pues de alguna forma requiere una estructura seguramente en los ayuntamientos. Debido a que no podemos aceptar que el funcionamiento de este equipo de gobierno se caracterice por la arbitrariedad y la falta de transparencia, como ha ocurrido a la hora de trabajar las normas fiscales de 2025. Tampoco podemos asumir que no se contemple en ningún momento la posibilidad de convertir parte de los recargos en la norma foral en recursos para ayudas a los alquileres, ni para la compra del suelo. Si a lo anterior añadimos que en la presión fiscal supone el 3,5 y impone una cantidad superior al IPC, desde el Grupo Socialista nos vemos obligados a votar en contra de la propuesta fiscal presentada por Agotxanitz y Bildu. Finit. Eskerrik asko, Josu, ez dakit Bilduren izenean garoa, mesedez. Bai, arratsaldeon. Guk ulertzen dugu aldiz gaur onartuko ditugun ordenantza fiskal hauek egiten dutela gure herria, gure Hondarbila, justuagoa, sozialagoa. Vale. Lehen alkateak esan den bezala, ordenantza fiskal hauetan aldaketa sakonak egon dira, bereziki ulergarriagoak izateko eta orden bat izateko. Guk mahai gainean jarri nahiko genukena da zeintzuk izan diren gure proposamenak. Eta gure proposamenak izan dira alde batetikan ordenantza fiskal hauetan genero ikuspegia ere txertatzea. Azken finean, kontutan hartzeko datu gero nola landu aldiren. Baina bereziki egin ditugu gure ekarpenak etxibizitzari dagokionez eta berriz ere aipatuko duen lengua, ez? Batek egiten genuela ere, PSek ere etxebizitza legearekin eta aipatzen zuena, baina beste gauza batzutan kontraesanak badaudela. Ez dakit ni naizen bakarra soinu bat. Barkatu. Ondasun higiezinaren zergan, euneko igoeraren proposamena egina genuen, azkenean adostasunea 3,75 iritsi gara, baina ez da inongo, ez da zigortzailea, baizik eta esaten dugun bezala, politikak aurrera eraman nahi ditugulako, eta bereziki, gure herrian baldauzkagolako 1.408 etxe bizitza inor erroldatu gabe, hoietikan 1.221 ez dute errekargutik salbuesten dituzten 3.000 kilobatioko konsumorik. Zenbat diran hutsak, legeak esaten duen bezala 2 urtetan iriki gabekoak, kontsumo gabekoak, noski, hornek eskatzen dugu, oantxen Josuk ere esan digun bezalta. Esan digun bezala azpiegitura bat, lantalde bat horretara dedikatzen duna, eta hori badena ere dirua da. Lehen esan dugun bezala, azken finean, etxe bizitzak utxik egotea dagoen beharre handiarekin luxu bat delako. Eta orduan politika publiko berrietarako ezinbestekoa bitartekoa behar ditugulako. Eta gero ere etxe bizitza turistikoi esplizituki, esatea ezin dutela inongo obaririk izan eta errekargoa ere aplikatuko zaiela. Hemen ni galdetu dut ere, azken finean beste udalerritan, ze igoerak planteatzen ari diren, ulertu genuelako kontu hartzaiatzatik ere bestelako zenbateko handiagoak ere eskatzen zizkigutela, eta ulertu nahi dut horregaitikan horren lerroan doazela beste herri batzutan aplikatu nahi dirana, Bihar adibidez Irunen 4,3 ari dira hizketan, Donostian EAJak 3,9,
asko dira guk planteatzen dugunan goratikan doazenak. Beraz, eta kontutan hartuta, lehen uste dut luze eta zabal alkateak aipatu dizkigu zeintzu diran benetan eskuartean ditugun proiektuak eta erantzun nahi dizkiegunak. Baina probestu nahiko nuke beste irakurketa bat egiteko, ze lanketa egin dugun honetan, jabetu gara ere Gipuzkoako foru arauak, Bizkaikoak eta Arabakoak, baino esan dezakegu eskaxagoa dirala, ez dira hain sozialak, ez digute usten albideratzen gure herriarentzat hain interesgarriak izango ziren zerga batzuk. Eta zehazki ari gara, adibidez, bai Araban edo Bizkaian, aireportuei ezarri altzaizkie zerga tasa altuagoak, ez? Kontsideratzen direlako ezaugarri bereziko ondasun higiezinak. Eta ulertzen dugu, gure herrian aireportuak beste aktibitate ekonomikoa baino gehiago ordaindu beharko lukela. Edo baita ere jarri, edo aplikatu nahiko genuke katastro balio altuena duten higiezinei ere zerga tasa altuago bat. Baina Gipuzkoako foru arauak ez dute albideratzen, eta aldiz Bizkaiakoak eta Arabakoak bai. Beraz, espero dugu, urrengo urtean berriro data hauetan hemen gaudenean, Gipuzkoako foru arauak ere berrituak egotea, eta Bizkaia eta Arabakoak dauzkaten ikuspegi sozialagoiek ere txertatuak izatea. Orduan, guk argi daukaguna da, hasi egin garela, bide bat hasi degula, oinarria txukundu dela, ikuspegi bai inklusibiotikan, ulertzetikan, pesetak beharrean euroak ere noski agertzeatikan, baina bide badela oinarri bat, ze guztionek bai eskatzen digu progresibitatea kontutan hartzea eta gure tasak eta askoz justuagoak eta sozialagoak izatea. Eta poliki-poliki joango gara bide egiten, ikustu du zenbait gauzotan bat egiten dugula, baina momentu honetan eta gure herriak bai eskatzen duela etxe bizitzari dagokionez politika arduratsu batzuk ikusita zegoeran bizi garen. Eskerrik asko Garoa. Eta nik ere egingo dut balorazio bat, izan ere gustatuko litzaidake abiatzea lehenik eta behin forma kontuetatik, ze hemen aipatu da eta ulertu dut justifikatu direla hainbat kontrako bozka forma kontuetan, naiz eta egiten den proposamenaren zati askorekin adostasuna badagoela adierazi den. Forma kontuei dagokionean, eta zuek ondo jaso duzute eta adierazi duzute, apirilean abiatu genuen aldaketa hau egiteko proposamena, eta udal talde guztiei proposamenak edo ekarpenak egitea eskatu nizuen. Eta hemen aipatu da, Botxanitzek egin zituen ekarpen batzuk, EH Bilduk egin zituen ekarpen batzuk, PSEek urriaren 15ean, hau da, kritikatzen den dokumentazioa jasotzearen egun berberean berak PSEek egin zuen ekarpena eta EAJak aldiz ekarpenik idatzizkorik ez du egin. Prest daudela adierazi arren, ez? Baina lan egiteko modu hau nondik dator? Nondik dator? Apiriletik proposatzea, hasieratik lanketa bat abiatzeragoa zela eta denok elkarrekin egin behar dugun lanketa bat iritzi diogula dela egokiena. Ni alkate izatera iritsi nintzen lehenengo momentutik, lehenengo egunetik, aipatu nuen udalean beste modu batera jarduteko borondatea genuela. Eta askoz ere osasungarriagoa iruditzen zitzaigula udala osatzen dugun eragile guztiok egin beharrekoetan hasieratik parte hartzea. Horri zurietatik parte hartzea da proposatu dudana, behin eta berriro. Baina iruditzen zait eta adierazi izan didazue, bereziki EAJ eta PSEtik, konfrontatu nahi dituzutela ereduak. Nik aldiz proposatzen dudana da, konfrontaziotik urrundu eta guztion ekarpenekin egitea lanketa udala
Hondarribitarrona baita eta udal bakarra garelako barkatu. Eta konfrontatu behar hori niri harrigarria iruditzen zait, eta modu batean ere mingarria egiten zait. Mingarria egiten zait ez naizelako ero bat. Ez noalako bakarrik munduan, edo gobernu talde honetatik ez goazelako bakarrik munduan egiteko modu berri batzuk planteatzerako garaian. Nik uste dut PNU eta PSE aliantza aintzinean aingura botata dagoela, Hondarbilan, bereziki Hondarbilan. Eta zergaitik esaten dut hau, hemen aipatzen da eta justifikatzen da kontrako bozka bat forma kontuetan, aipatzen da gardentasun eza hasieratik denok lanketarako proposamena egiten denean. Eta nik esango dut pertsonalki, adibidez, eta horregatik esatu dut ez nagoela eroa, pertsonalki inplikatu naiz Gipuzkoako Foru Aldunditik proposatu diguten ekimen batean. Eta ekipen hori etorkizuna eraikiz ekimena da. Etorkizuna eraikiz proposamenaren barruan gobernantza eredu berriak lantzen ari gera. Udal etorkizuna eraikiz prozesuak daude martxan gaur egun. Eta bertan barne hartzen da eredu berri hauen inguruko hausnarketa proposamena eta lidergo eredu berriak jorratzeko proposamena. Modu horizontalean eta alden mailarik zabalenean jorratzeko ekimenak Gipuzkoako Foru Aldunditik ere lantzen ari dira eta horretan parte hartzen ari gara. Eta EAJ eta PSEek dute gaur egun Foru Aldundiaren gobernantza eta hainbat alderdietako kideok gobernatzen ditugu Gipuzkoako udal ezberdinak. Honetaz ari gara eztabaidatzen alderdi ezberdinetako udal ordezkariak Gipuzkoako Foru Aldundian. Honetaz ari gara, modu hauetaz ari gara eztabaidatzen. Badaudela egiteko modu ezberdinak, konfrontaziotik haratago dijoazenak, pentsamendu desberdinetako ikuspegiak jasoko dituztenak, eta ekimen horiek bultzatu nahian bagabiltza. Eta guzti hau zertarako? Hain sinplea da, herritarrek erakundeekiko duten desapegoari aurre egiteko da, guzti hau. Ikusten gaituztelako hemen konfrontazioa, talkan, eta horrela jasota dago, herritarrek ez dutelako egiteko modu hori gustukotzat hartzen edo aintzakotzat hartzen. Baina ikusten da, beste instituzioetan eta beste instituzioekin lantzen ari garen bidea Hondarbilan ezinezkoa dela. Hemen PNUek eta PSEek konfrontazioa bilatzen duzute. Proiektuen konfrontazioa. Hau zuen hitzak dira. Nahi duzutela aurkeztea dokumentazio osoa, dokumentazio hori konfrontatzeko. Eta gu proposatzen ari garena aldiz da, goazen abiatzera zerotik, eta egin dezagun lanketa elkarrekin. Hondarbilan, beste erakundeetan posible dena, Hondarbilan ezinezkoa da. Kasualitatea. Aipatu da, jarraituko du formekin. Zeren lehen nahi aipatu dut, iritzi ezberdinak izatea iruditzen zait zilegia dela. Eta aberasgarria dela ere iruditzen zait. Baina ez zait iruditzen bidezkoa dela. Josuk aipatzen zuenean ez daudela helburu finalistak egiten diren dirubilketa hauetan ari zen PMS-a deitzen dieguna Patrimonio Municipal del Sueloari buruz ari zela horrela ulertu dizu. Nik ez da Josu? Bai, ez da? Horri buruz ari zinen eta galdetzen dizu, zeren bestela esango zu nik esaten dudanazuk ez duzula esan, PMS-ari buruz edo lurzoruaren ondareari buruz ari zen. Eta Hondarbiko udalak badauka
bere kontabilitatean atal bat lurzoruaren ondareari buruzkoa, eta jasotzen ditu ekarpen batzuk. Adibidez, 2024an aipatuko dut lurzoruaren ondare horren partidatik erabili direla hainbat proiektu gauzatu alizateko. Hala nola, 3 haurparke estali dira partida horretatik. Amuteko obra guztia erabili da partida horretatik. Finalistak diren partidak dira. Diru ekarpenak egiten ditugunean, edo zergak ordaintzen ditugunean, noski finalistak badirela. Eta badaukagu gure kontabilitatean jasota, 2024an, ez banago oker, eta gutxi gora bera esango dut, 721.000 euro bideratu dire finalista den partida horretatik, lurzoruaren ondaretik bideratu dira. Are gehiago esango dut, gure aurrekontuan ere jasota daukagu partida bat, etxebizitza bat erosteko. Kreditu aldaketan onartu genuen eta azaldu zen guztioi partida bat jasotzen genuela etxebizitza bat erosteko hori izango zelarik gure etxebizitza parke publikoaren hastapenetako bat eta gauzatzera bidean gaude. Horiek dire partida finalistak. Zergak jasotzen ditugunean horrelako gauzetara bideratzen dugu. Ezin dena esan hemen da, ez dagoela, ez ditugula erabilera finalistarik egiten. Ezke badaude eta egiten ditugu eta adibideak oso garbiak dira. Aipatu da hemen, bai EAJaren aldetik eta baita PSeren aldetik, aurten ez dela erabiliko jasotzen den ainako diruko pururik. Esan da, remanente eta oseroria handituko dela. Hemen esan da, eta hortik ere esan duzute, gustatuko litzaidake jakitea, baina irakurketa bat izan denez hor jasota egongo da noski, eta aipatu da ez dela erabiliko jasotzen den diru guztia. Remanentea sortuko dela. Hombre, hori esan da. Jasoko baldin bada diru gehiago erabiliko dena baino remanenterako izango da, eta hori aipatu da. Eta aldiz, kezkatuta nago, gardentasun falta esaten denean, eta lehenengo 6 hilabetekoen aurrekontuaren exekuzioari buruz hitz egin dugunean, aipamena espreski egin da. Zenbat diru bilketa izan den ekainaren 30 arte, eta zenbateko gastua izan den ekainaren 30 arte. Eta ez dakit nondik ateratzen duzuten ondorio hori, izan ere, lehenengo 6 hilabetekoan jaso dena baino gehiago erabili denean, gehiago gastatu denean, oso ausarta iruditzen zait dela egiten den aipamen hori. Nik esperantza daukat jasotzen den guztia erabiliko dugula eta jasotzen den guztia proiektu konkretuetan erabiliko dela. Baina formako gai hauek aipatuta, gustatuko litzaidake pixka bat eraikitzaileagoak diren gaietan murgiltzea, ez? Eta udal gobernu taldetik egindako proposamenean zerga tasen orokortasunean 3,5ko igoera bat jasotzen da. Bai, eta hori esaten ari gara, eta hori jendarteratu nahi dugu, eta horretarako eztabaidagunea udalbatza dugu. Kasu honetan, aipatuko dut, ibia edo ondasun iginezinen gainekoan 1,75koa dela, eta esan dugu eta aipatu dugu 3,5erako igoera orokor horren barruan kontutan eukita katastroak edo Foru Aldundia katastroan egingo duen igoera horretan ez pasatzeko 3,5 horretatik, eta guk naiz eta zergarik nabarmenean jasotzen dugun igoera txikiagoa den, egiten dugu gure 3,5ko volumen orokor horren barruan, ez? Eta hori da gardentasuna. Esatea beldurri gabe, zergak igotzera goazela, baditugulako hainbat proiektu eta egiten dugun irakurketa global baten barruan 3,5koa esango dugu. Eta lehen aipatu dut ere, 2012tik izoztuta egon diren zerga batzen inguruan 3,5ko igoera bat eta zari gera. KPI-aren igoera eskerostik
kontutan hartuko bagenu, oso maila xamurrean edo mugatuan ari gara igotzen, zeren KPI-aren metaketa 2012-tik 2024 aztertzen baldin badugu, igoera hori 10 aldiz handiagoa izango da agian, edo gutxi gora bera. Denok ikusi duzue, teknikari txostenetan, eta Garoak aipatu duen bezala, kontu hartzaile jaunak aditzera ematen zuela, eman beharreko zerbitzuen kostei aurre egiteko, eta inbertsioak burutzen jarraitu ahal izateko 5% igoera bat jasotzea litzatekela egokiena. Eta 3,5%koa jaso dugu, uste dugulako, igoerak eman behar baldin badira ziurtatzen jun behar ditugun egoera batzuren aurrean ari garela. Xamurtzeko eta guztion artean ere errexagoa izateko olako gauzei aurre egiteko. Baina zeri erantzungo dio igoera horrek? Lehen hasieran egin dudan adierazpenean ere aipatu dut, autobus zerbitzu bat jarri nahi dugu martxan. Eta zuek badakizute oso ongi ze kostu duen autobus zerbitzu horrek martxan jartzeko, 1,2 euro. Eta horretarako baliabideak behar ditugu. Zerbitzu berri bat izango da. 1,2 eurokoa. Gainera zuek eskatzen ari da zute zerbitzu hori autobusarena adibidez maiztasun handiagoarekin izatea eta iaia bikoizten zuen kostua bikoizten zuen proposamen bat jarri duzute mahai gainean. Baina ez zaudete prest zerga igoera bat ontzat ematera. Lorezaintza bezalako zerbitzuak jasoko duten igoera aipatu dut zein den. Eta oinarrituta dago. Duela 4 urte egin zenetik zerbitzu horren emaki da 3 urte. Ez, 4 ez banago oker, baina nahi baduzu 3, nik uste du 4 direla, baina nahi baduzu 3. Zenbateko izan da KPI-aren igoera? Langileek KPI horretatik ez dute ezertxo ere ikusi. Ezertxo ere. Kiroldegiaren kudeaketa berriak. Lehen aipatu ditut zenbat zerbitzu berri, kale garbiketa 25% igoera aipatu dut. Gauza guzti horiek finantzatu beharrekoak dira. Eta ari gara planteatzen zergen igoera bat 3,5%koa. Noski, jakingo duzuten bezala, aurrekontuak orekatu behar ditugu ondoren. Eta badakigu guztiok, eta bereziki kudeaketan gabiltzanok, badakigu zein zailak diren aurrekontuak orekatzea. Eskatzen da zerbitzu gehiago, zerbitzu hobeagoak, inbertsio gehiago, obra gehiago, obrek eduki duten igoera azkeneko 3 urteetan edo pandemiatik gaur egun arte izugarria izaten ari da. Eta ditugu 2012tik diru-sarrerak izoztuak. Eta igoera bat beste herriekin alderatuta parean edo baxuagoa gaudenean, eta zuek agintzen duzuten herri horietan planteatzen dituzutenean igoera handiagoak, eta Hondarribirako ez dute balio. Horrela jokatzen duzute PNV eta PSE aliantzan. Irunen, PSEek 4,3ko igoera planteatu du, bihar eztabaidatuko dutenak, Garoak adierazi duen bezala. Donostian, EAJak PSE-rekin 3,9koa. Eibarren 3,6koa. Hondarbitarrek ulertuko dute bestelako herrietan egindako planteamenduak gurean ere baliagarriak izan daitezkela, ez? Ulergaitza dena da, PNV-PSE aliantzak beste erakundeetan planteatutako igoerak arrazoizkoak izatea, eta hori, baina murritzagoak gainera ez izatea onargarriak Hondarbian. Nire ustez hori ez da politika. Eta hemen politikan ari gara, Josu lehen esan duzu ez hitziteko politikaz, baina hemen politikan ari gara. Eta politikeoa aldiz beste gauza bada.
Bai, zuk esan duzu. Eta errepikakorra izaten utziko didazute. Baina behin eta berriro errepikatuko naiz. Hondarbitarrek ez dute konfrontazioa nahi. Herritarrek ez dute konfrontazioa nahi. Ez dute proiektuen arteko txokeak nahi. Hondarbitarrek eta herritarrek oro har askoz ere aberasgarriago ikusten dute elkarren arteko lankidetzak egitea. Ikusten dute proiektuak negoziaketaren bitartez noski planteamendu ezberdinak mahai gainean jarriz eta hitz eginez horrela adostasunetara iritsiaz askoz ere eraginkorragoak direla erakundeak ikusten dute. Eta apirilak 18an aipatu nuen bezala ordenantza fiskalen aldaketarako lehenengo momentutik udaltalde guztiei proposamena egiten geniela ordenantza horretan ekarpenak egiterako garaian aurrekontuetarako ere lehenengo momentutik eta horriak zuri zeudenean egin dizuet planteamentua urria amaiera aurretik ekarpenak egiteko ahal den neurrian ezberdinen arteko dokumentu bat adosten saiatzeko. Eta horretan insistituko dut behin eta berriro. Konfrontaziotik urrunduz eta elkarkidetza eta proiektu bateragarriak egiten saiatuz. Eta hori da gaurko proposamenaren nondik norakoa eta formetan argudiatu denez kontrako jarrera bat, nik ere formetan jarriko dut nire indarra defendatzerako garaian proiektu hau. Mila esker. Ongi badirotzu zue, 5. Zer nahi duzu, replika bat? Bai, porque es que has dicho cosas que desde luego me quedo alucinado. Ah, bueno, zure replika eta gero nirea? Da que nada. Berriro? Yo tengo que replicarme. O sea, es decir, aquí has hablado de alianza PNV-PSOE como si fuera esto la panacea de no sé qué. Oye, pero por favor, ¿qué es esto? O sea, es muy fácil ver a todos juntos, ¿no? Es el frontón. No, cuidado. O sea, no es así. Las cosas en política no son así. Aquí cada uno tiene sus cuestiones. Y vuelvo al tema, el tema de la forma. En la comisión de abril, que tanto estamos nombrando, dice, el señor Álvarez pregunta si el equipo de gobierno va a presentar alguna línea estratégica para el resto que va a presentar sus propuestas en el caso de necesitar para más tiempo, se pueda alargar. El señor Emparan, contestando a lo comentado por distintos concejales, dice que las propuestas podrán presentarse a través del registro de entrada. Se quiere que todos los grupos políticos puedan participar en el proceso desde el principio. Dice que 2 meses constituyen un plazo suficiente para presentar las propuestas y que el 30 de junio será el último día. Y que posteriormente, junto con los técnicos, se analizarán y estudiarán teniendo en cuenta la normativa vigente. Y entre septiembre y octubre se tratarán en comisión para poder aprobarla en el pleno de octubre. Y aquí, después de todo este resumen, en el cual son palabras tuyas, lo que nos encontramos es que 48 horas antes nos encontramos con todo el fajo encima de la mesa, ni técnicos ni puñetas. Esa es la realidad. Esa es la realidad. Seigor, esta es la realidad. Y esta es la forma de trabajar, que yo creo que es lo que hay que evitar. Es decir, que en los próximos presupuestos que tengamos dentro de un mes, solamente lo que pido es algo que tú pedías hace 2 años, y es que por lo menos tengamos 15 días para poder discutir las cosas y poder trabajarlas. Y no es algo que lo digo yo, lo dijiste tú hace 2 años con el tema de los presupuestos al PNV. Ahora tenemos que aplicar lo mismo, porque esa es la democracia. O sea, lo que no me vale es que apliques cosas que luego no las cumples. Y eso no es una alianza estratégica de no sé qué. Eso es la realidad. Y eso es lo que hay que respetar. Punto. Bai, Gonzalo? Erantzun dezaket, ez? Jo zuri. Ez, mesedez. Ez dakit, galdera. Zure debate politiko luze honetari. Ah, ez? bale. Bai, Debate politiko bueno, luze. bi zuzenketa txiki. Bat,
udalbatzak eztabaidatzeko ezakit diren, zen honek ekartzen die diktamina batzorretikan eta batzorretan egin behar dira eztabaidak. Diktaminak onartu eta gero udalbatzetan bozkatu. Eta gero zuzenketa nahiko nuke. Legislación del régimen local jartzen du, zuzendu zute mesedez, komisiotara 2 días hábiles antes tienen que estar la documentación entregada. Idazkai jauna, hala da ez? Bai ez? Hala den moduan, daramagu aurten, 20 batzorde desberdinetan ez dela epe hori kumplitu. Eta daude beste 10 ez dela modu egokian eman. Eta orduan ez esan hemen esan dituzun gauz guzti horiek, ez nahi sartuko detaietan, zer etorri harria arau fiskalak bozkatzera eta ez debate politiko bat egiteko. Eta hori zuzenketa moduan, nahiko nuke jarri. Eta ez dut gehiago esango. Benetan esango dut Josuren haserrea ulertzen dut haserretzen dela egia entzuten duelean eta horrek mintzen diola eta hau ez baldin bada debate politikotarako gunea, ez dakit zertarako gune den, onera ez gatoz bakarrik bozkatzera. Eta hemen hitz egiten da reglamentu batetaz gauza batzuetarako eta barkatu esatea, baina udalbatza areto hau eta osoko bilkura hauek debate politikorako guneak dira. Eske zerbait baldin badaukate eremu hauek debate politikorako gune direla da. Formetan, Josu aktak irakurtzen dituzun bezala ez duzu bukatu, niri gustatuko litzaidake jarraipena ere irakurriko bazenu, zeren oso interesgarria da, nire iritzirako. Zuk irakurri duzun hori da, nik gaur esan dudan berdina. Hau da, apirilean esan nuen gauza berdina esan dut gaur eta errepikatzen ari naiz behin eta berriro. Aipatzen da hemen, apirilak 17an egindako batzordearen 2 egun lehenagotik bidali zela dokumentazioa. Noski 2 egun lehenagotik bidali zen dokumentazioa. Astebete lehenagotik eman zen batzordean bertan informazio guzti hau. Debatitzen egondu ginen batzordean, urriak 10-eko ez banago oker batzordean, debatitzen egondu ginen gaur hitz egiten ari garen guzti honetaz. Debatitzen, akta ere jasota dago eta akta badaukagu guztiok ere, hitz egiten egon ginen, eta gaina zuen galderari erantzunez, eman zen informazio zabal bat, hain justu, eta formetaz hitz egiten ari garela, alderdi bateko kidea etzegoen, bertan, jakinarazi etzuelarik etzela etorri, eta zergaitik ezin zuen etorri. Eta hala eta guztiz ere, ni 2 aldiz egondu naiz, Josu, zure bulegoan atejoka goiz batean eta arratsalde batean, batzorde horretan hitz egin zenaz hitz egiteko. Eta etzintudan topatu. 2 aldiz ju naiz zure bulegora azalpenak ematera. Zu nireara etzera etorri galdetzera nondik ari ginen lanketa hau egiten. Baina hala eta guztiz ere, eta zuek esan duzute, apirilak 18tik ekainek 30 arte eman zen epea, eta alderdi sozialistak bere proposamena erregistratu du urriaren 15ean. Urriaren 15ean erregistratu du alderdi sozialistak bere proposamena. Eta esaten du gobernu taldearenak etzaiola balio, baina bereak urriak 15ean, hau da, dokumentazioa jaso zenuen egun berdin-berdinean erregistratu duzuzuk zure proposamena. Eta formetasari baldin bagara, bakoitzak bere buruari ere begiratu egin beharko dio. Baina ezin dena esan da, gobernu taldeak egiten duena ez duela balio, eta norberak egun berdin-berdinean egitea. Eta gaur dugu urriaren 24. Eta ja proposamen zehatzetaz urriaren 10etik hitz egiten ari gara batzordeetan, urriaren 10eko batzordean, urriaren 17ko batzordean eta gaurko udalbatzan. Hori baldin bada
ez egitea ezer, hori da zuen ikuspegia, baina berriro errepikatuko dut. Epea zabalik egonda apirila eskerostik, proposamenak mahai gainean jartzeko, jaso ditugun heinean proposamenak txertatu ahal izan direnak, bai, abotxan itzen izenetik aurkeztu zen esan da uste dut ekainako 28an, EH Bildutik ere aurreraxeago aurkeztu zen eta jaso ziren altziren eta jaso genitzazken ikuspegiak, edo ulertzen genitunak partekatu genitzakenak. PSE-ren urriak 15-eko proposamenetik jaso dira ere ikusten direnak partekatu daitezkenak, esatea ez dela aintzat hartzen eta ez dela entzuten eta gardentasun falta dagoela, nik ez dut partekatzen, naiz eta haserretu eta hemen horretarako hitz egiteko aukera daukagu guztiok, libreki. Orain, ja, bozkatzera pasako gara, 5. puntu hau, ordenantza fiskalak aldatzeko proposamenaren aldeko bozkak, aurkakoak, gehiengoz onartuta, idazkari jauna, jasota, eskerrik asko. 6. puntura pasako gara beraz, Hondarribia sormen hiria, sormen artistikoa sustatzeko beka lehiaketaren oinarri arautzaileak onartzeko proposamenari dagokiona da, eta hortzi emango diotitza. Apa, atzaldeon, eskerrik asko guztioi. Bagoaz aurrera, eta ni pixkategia esaten badizuet, nahiko nuke gauzan hasi gabe, baina nolabaiteko lotura egin. Diru bilketa hitz egiten ari gera, eta oraingo puntu hontan ekartzen duguna da nolabaiteko bekaren proposamen bat. Eta bai, esan nahiko nuke, eta gauzan hasi gabe, eta aurrera jarraitzen dugu, baina agerikoa baldin bada ere hemen behin da berriro udal gobernu hau kolore ilunez edo beltzez margotu nahi badezute ere, argi daukaguna da Hondarribia sormen hiri bat dela, eta hemen ekartzen dugun udal gobernu honek ekartzen duen plantamendua da kolore bizi eta kolore askotariko proiektu bat, eta hau bera adibide xume eta simple bat. Jakina bada ere kulturgintzan, kultur programazioan bagabiltzala, gure programan jasotzen genuen, gure agintaldi planean jasotzen genuen bezala, sormen bekak aktibatu nahi genuen, jakin badakigu urte luzez deialdia egin gabe egondu dela, 2011an esango nuke azkena, eta nolabait ahazturan edo horre gordeta izan den deialdia berreskuratu dugu, eguneratu dugu, eta hori da ikusten duguna, ez? Batetikan jakina da, urte luzez eta gaur egun daukagun kultura eskaintza gure herrian zabala dela, gauza eder asko eskaintzen ditugu, beste gauza batzuk ere zuzentzekoak baditugu, konstiente gera, bidean gaude, eta hobetzeko nahiarekin, behin da berriro esan dugu, neuk ere bai, eta hortan bagabiltza, hori ziur. Eta ikusten genuen atal bat, erabat, esan dudan bezala, ahanzturan genuena daukaguna, da herrian daukagun potentzialidade bat, eta da herri sortzaileak, ez? Jakin badakigu eta izen esanguratsuak baditugu ere, gure herrian, Bidasoa eskualdea bertan, sormen herri bat izan du dela eskualde bat, izen esanguratsuak badauzkagu, mendiburu bat, zer esanik ez, pasaden, hilabete honetan egin dugun Nestor Basterretxea jaio zela 100. urtemugan, eta nolabaiteko filmografiaren ziklo bat bete berri dugu Hondarbilan, baina badaude itzalean, badauden beste herritar asko, gazte asko, eta Hondarbila izan du da, eta gaur egun ere bada potentzial bat sormenari dagokionez, arteari dagokionez, eta besterik ez, gu gatozena da, hori albidetzera. Herrigintzatik gatozenez, badakigu zein den temperatura, egona gara kontaktuan, jardunaldi batzuetan, eta sorpresa sartu genuen duela urteak, sormenari dagokion deialdian parte hartu zuen jende zabalak eta askotarikoak, ez? Eta, esan bezala, orain ekartzen duguna, batzordean hitz egin izan dugun bezala, bidea egiten ari gera,
ez daukat inungo zalantzarik hanka sartzen badegu eta ekibokatzen bagera zuzenduko degula eta aurrera egingo degula, baina argi daukaguna da gai hau ere abordatu behar degula, aurkeztu genitun oinarriak, egia da partekatu genula gainontzeko taldeekin eta nolabaiteko zuzenketak eta aportazioa jasota osatu degula oinarri oso bat, bideak esango du zer erantzuna daukan, betetzen badu, erantzun hona baldin badauka, aurrera jarraituko du, aldatu behar baldin bada, egokitu behar baldin bada, egokituko da. Baina, bueno, esan dakoa, onera ekartzen dugu, beka lehiaketaren oinarria arautzailea onartzeko proposamena, eta nire aldetikan eskerrak eman, eta, bueno, ari gara. Eskerrik asko Hortzi, sartzerik, Gonzalo. Bai, Igor, mi esker, bai, Hortzi, eskerrik asko, posten gaitu, batez ere, ekimen hau martxan berriz jartzea, eta ere posten gaitu, adieraztea, hanka sartzen baldin badugu, ateako dugu eta aurrera begiratuko dugu. Hori izan zen gure ekarpena, proiektu honetan hori gertatzen baldin bazen erresteko ordenantza eta beka horren emateko aldaketa txiki horiek, eta gure aldetikan gure bozkaldeko izango da, zeren proiektu honetan eta pertsonak hauek batez ere izatea bere lekua gure hiri honetan. Besterik? Josu? Bai. Bueno, gure aldetikan komisioan, nik bozkatu nuen aldekoa, baina gero modifikazio batzu izan dire, que no tengo, la verdad es que no... A ver, yo con el conjunto hice el planteamiento de que los 10 años me parecerían mucho a 5 años y luego no me gusta la redacción, la parte de la redacción cuando se habla del tema del euskera, que se prioriza el uso del euskera en los proyectos en los que se utiliza el idioma, introduciendo el siguiente párrafo. Yo aquí, en fin, estoy de acuerdo con el tema de la ordenanza, me parece muy bien que se aplique la ordenanza, pero con la otra parte no, en fin, le veo sus diferencias, por lo cual nosotros votaremos en contra. Ondo, eskerrik asko beste hitzartzerik, ez? Bozkatzera pasako gara beraz, Hondarribiko sormen hiria, sormen artistikoa sustatzeko beka lehiaketaren oinarri arautzaileak onartzeko proposamenaren aldeko bozkak. Kontrakoak, gehiengo onartua. Itzaliko duzu mikrofonoa Josu mesedez. Zazpigarren puntura pasako gara beraz, aurrera egingo dugu, eta Gabarra dohaintzan jasotzeko onarpen proposamena eta apoko katalogoan sartzekoari dagokiona. Hortzi, zuri emango izutitza ere, mesedez. Eskerrik asko. Beste gai bat, hontaz ere hitzein izan dugu, eta oraingoan ekartzen duguna da, ofizialki, batzortikan pasata bada ere, egin beharreko beste pausu bat, eta da, udalbatzetik pasatzea eta Gabarraren dohaitza edo onartzea eta ofizialki pasatzea Gabarra udalaren eskuetara, ez? Batetikan, lehenik eta behin, egia esan eskertu nahi dut Olasagasti familiari, sendiei, beraiekin kontaktuan jarri ginen joan den urteko iraian, deno dakizuten bezala, lehenagotik ere bide bat eukita ikusi genuen nola ondoratuta ja bazegoen ordurako Gabarra hau, eta pentsatu genuen bai edo bai jardun behartzala. Beraiekin kontaktuan jarri, eta beraiek ere, pentsatzen bertan bukatuko zula Gabarra horrek, oso eskertuak adierazi dire denbora lerro hontan, eta gure aldetikan argi daukaguna da, eta gure bidea ere, eta agintaldi planean agertzen den bezala da itsas ondarearen berreskuratze lanak egitea. Jakin badakigu, eta hortaz ere hitz egin dugu, batzordean ere bai, zer suposatzen duen nolabaiteko olako elementuak udalak bereganatzea, bai? Ze orain izan eta etorkizun baterako udalaren jabe parte izango da, udala jabe izango da, eta udalaren ardura izango da, Hondarribikoa den itsas ondare horren bermatzea eta izatea, ez? Eta bereziki hortara goaz, ezke hori da gure apostua. Eta pentsatzen dugu, bere bizikoa dela, herrian ditugun olako elementuak mantentzea bertan. Ze jakin badakigu, badauzkagula, inguruan eskualdean, bestelako itsas elementu batzuk, bai, Aldundiaren jabe depositotan, Gordailun, beste asko herritik kanpo,
eta horren ederra den, eta goraipatzen dugun gure herri hontako elementu asko eta asko, batzuk behintzat, herritik kanpo topatzen dugu. Itsas ondareei lotuta daukaguna, ere bai. Eta orduan gure ahalegina, gure lana eta apostua da, halako elementuak bertan geratzea eta udalaren arduraz zaintzea eta ezagutaraztea, ez? Esan da, familiari eskerrak, eskertu behar dut ere bai, udal langile eta teknikariek egin duten lana, nola ez? Eta bueno, badakizute, 2024ko maiatzean egin genitula itsas topaketak, Hondarbiko lehenengo itsas ondareko topaketa, itsas herria ekimena, jaialdia, eta bertan ere txertatu genuen gabarraren arloa edo gaia, ez? Gure asmoa bide hontan da gabarra jaso, berreskuratu, kokatu, eta nolabaiteko divulgazio lana egin, bai inguruko eskola, herritar eta bisitarientzako, ez? Baina nolabait bere garaian horren garrantzitsua izan zen gabarra bai Hondarbilan eta Bidasoa eskualdean bere lekua izan dezan, ez? Berri esango dut, ahantzuran ez dadila erori eta hori da gure apostua. Orduan, besterik gabe, orain tokatzen zaiguna da doaitza bozkatzea eta nola ez, bidean jarraituko dugu lanean. Hitzartzerik, Gonzalo? Bai, mi esker, Igor. Hortzi, mi esker. Behin eta berriz, esan dut, proiektu hauekin, bide lagun izango gerela, beti alde ingo dugula, batez ere gure ondarea, gure herrian gelditu dezan. Orduan, bai honekin eta itsasontzia aldezarra edo mendila edo baserritan dauden ondare guztiak gure babes izango duzute eta elkarrekin lantzen ditugu. Eskerrik asko, beste hitzartzerik, Josu? Bai. Bueno, eskuelatikan adostasuna. Yo creo que este tipo de proyectos consolida, yo creo que la personalidad y al final el futuro siempre es importante saber lo que es el pasado. Yo creo que el proyecto de Gabarra, y quizás si hay alguna cosa más, pues está bien. Yo creo que este tipo de proyectos son positivos, sobre todo desde el punto de vista municipal y sobre todo para los ciudadanos, para que de alguna forma los podamos reservar. Espero que la cosa funcione, que esta Gabarra se recupere y que de alguna forma se pueda colocar en un sitio visible en condiciones. Espero que sea así. Beste hitzartzerik, ez? Bozketara pasako gara, 7. puntua, Gabarra doaintzan jasotzeko onarpen proposamena eta apoko katalogoan sartzearen aldeko bozkak. Hau batez onartua. Eta denak ongi? Bai. 8. puntura pasako gara, ikastetxe eta udala eraikina garbitzeko eta desinfektatzeko zerbitzuaren kontratua luzatzeko proposamenari dagokiona, estitxu mesedez? Eskerrik asko Igor, arratsaldeon guztioi. Hondarribiko udalak 2021ko abenduan sinatu zuen kontratua Facility Servicesarekin udal eraikinak eta ikastetxeak garbitzeko. Kontratua urtebeterako zen, 4 prorrogarekin. Ikusita jaso dezutela udal arkitekto teknikoaren txostena non proposatzen den prorrogarekin jarraitzea, baita ere kontratazio eta ondareko teknikariaren txostena zeinari idazkari jaunak oneritzia eman dion, eta kontu hartzailearen txostena non esaten den kontratazio honen organoa udalbatza dela, horregatik dakargu gaur onera. Badakigu, aurrera begira, doikuntza eta optimizazioa beharko duen kontratu bat dela, eta hortan jarriko gara, beraz horixe da, ekartzen dena, prorroga eskatzea. Hitzartzerik? Ez? Ados, argi balin badago. 8. puntua bozkatzera pasako gara, ikastetxe eta udal eraikina garbitzeko eta desinfektatzeko zerbitzuaren kontratua luzatzearen alde. Aho batez, onartua. Jasota? 9. puntura pasako gara,
Bidasoa eskualdeko ospitaleko obrak direla eta eraikuntza, instalazio eta obren gaineko zergaren 185ko obaria aplikatzeko interes orokorreko obra aitortzeko proposamena. Ez ditzu, mesedez? Bai, bueno, proiektu hau luzetik datorren proiektua da, denok ezagutzen dugu. Nolabait erantzuten dio, Bidasoako ospitaleak behar duen berrikuntza behar bati, eta, azkenean herritarren eskariei neurri batean erantzunez, iritsi gara gaurko egunean. Azkenean, obra lizentzia eman zaio ospitalari, eta zertarako nolabaiteko behin-behineko eraikin batzuk jartzeko, oraintxe bertan aparkalekua dagoen lekuan, atzeko aldean, eta horrera asmoa da, eraikin horietara, bulegoak ematea eta preseski kirofanoek behar dituzten berrikuntza obrak libratzen den leku horretan eraman, eta gero orain dauden lekuan obran jarraitzeko. Hau da, ez dutela leheno hasiera batean proposatzen zen bezala, beste hiri edo beste ospital batera juteko beharra eta dena bertan egingo dela. Orduan, lizentzia hau eman zitzaien, irailaren 23an, eta honelako kasutan izioaren gaineko edo eraikuntza eta instalazioen gaineko zergen arauak, hori da, ematen du aukera interes orokorreko edo udal onurako diren obretan obaria eskatzekoa. Obaria hau 85%koa da, eta noski ospitalak obaria eskatu du. Teknikoki eta politikoki iruditzen zaigu betetzen ditula kondizio horiek, eta beraz hori da onera dakarguna, obari hau onartzearen proposamena. Eskerrik asko, baloraziorik. Gonzalo? Balorazioa ez dut egingo. Batez ere jakiteko gure boska aldekoa izango da, interes publikoreko obra bat dela, eta ikusirik azken hilabete hauetan Osakidetzako burua honea etorriela, zuekin hitz egitea, bai Irungo alkatezakin zuekin han topatu dela baita ere, bileratu dela, eta oneri behingoz, martxan eman zaio. Bulegoak 5. unitate hori, bulego hau dauden lekura jetxi, kanpoan bulego administratibo berriak egin, eta 5. unitate hortan, kirofanoen obra noizbaitean ehazten diren, eta denon artean lortzen ditugun, Osakidetzak dazkan zerbitzu guzti horiek hobeagoak izatea. Mi esker. Eskerrik asko, besterik. Ongi badirotzezue, 9. puntuari dagokion Bidasoa eskualdeko ospitaleko obrak direla eta eraikuntza, instalazio eta obren gaineko zergaren 185ko obaria aplikatzeko interes orokorreko obra aitortzearen alde. Aho batez onartua. Hamargarren puntura pasako gara. Gobernu organoen kontrolari dagokiona, 2024ko 2557 zenbakitik 2874 zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri emateari dagokiona. Ez zait aurretik jakinarazi galderarik egongo denik, baina ez dakit, bai? Aurrera? Mi esker, Igor. Hemen bi dekreto askat, bat uste lehenotik erantzun duzula zure diskurso horretan, luze horretan. 2007-15, iniciar y aprobar expediente administrativo para adjudicación de prestación de servicio de conservación y mantenimiento de jardines de Hondarribia. 2021ko pliego erabat ia berdin-berdina, 188-90-an, o 89-an, eta 119 galestiagoa, 2021. Zergatik deigarri egiten zaigu, horregatik. Egia esan, gaur eukidugun eztabaida eukita gero formetan, dekretu baten inguruan galdetzerakoan, 300 piko dekreturen berri ematea dagoenean, eta gainera aurrez galdetu nizuenean,
bozeramaile batzordean ia galderarik eta dekretuen berri ematen inguruan edo bazegoen zerbait eta ez dakit, Memoriz, Gonzalo, 2007-2015 dekretua, Memoriz esatea nekeza da. Eta galdera idatzita ekarki zenun horretan, esaten baiazu udalbatza aurretik galdetuko duzula, prestatu dezaket. Baina, saiatuko naiz. Lorezainen dekretuari dagokionean, jakingo duzute Lorezainen zerbitzuaren kontratazioa gatazkatsua izan zela, greba bat tarteko, denok bildu gara Lorezainen ordezkariekin eta Lorezainekin berekin ere, eta aipatzen ziguten nola 2000 noizkoa esan duzu zela kontratua 19koa edo 21koa. 2021ko kontratazio horretan beraiek aipatzen dutena dela nola jaso ziren lan baldintza batzuk eta kontratazioan jaso ziren konpentsatu egiten zirela KPI-aren igoerak eta 2021 urteaz geroztik ez dutela beraien lan baldintzak eguneratuak izan. Greba bat egontzela, greba luzea, gogorra, iruditzen zait. 2023ko udaran greban zeudelarik udal honek espediente zehatzaile bat ireki zion enpresari zerbitzua ez emateagatik. Azkenean uda amaieran iritsi ziren akordio batetara, hitzarmen bat sinatu zutena. Hitzarmen horren aplikazio hau kontratu amaitzen zenerako indarraldian sartzen zen plegu berri bat egin behar zirela eta plegua zerbitzuak ez dut uste arazo handiegirik dauzkanik. Zerbitzuak berak lan baldintzak ziren aldatzen zirenak eta edo aldarrikatze zutenak eta zenbateko igoera esan duzu, eske ni Memoriz ez naiz oroitzen, zuk eukiko 19 gutxi gora bera. Eta KPI-aren igoera 2021-etik 2024 urte amaierara metaketa 121 ingurukoa da. Hartu hain erresa da hartzea kalkuluak 2021-etik 2024 eta hor dago aldaera zerbitzu baten kontratua amaitzearekin urrengo baten deialdia egiterakoan jaso beharrekoa. Eta horrek eukiko du bere bidea, izapidetu beharko da esleipen bat, aurkeztu beharko dira proposamenak, eta uste dut logikaren barruan sartzen dela, ez daukala beste munduko misteriorik, baina Memoriz esaten dizuden azalpena hortik dijoa. Mi esker. Urrengoa izango zen 2007-2023, iniciar y aprobar expediente administrativo para la adjudicación y prestación de servicio, montaje y desmontaje de estructuras prefabricadas del ayuntamiento. Tablaua, karpak, aulkillak, mailak, pliegoa ere antzeko parecido, 188, 189 ja 2019koa iguala, baina aldatzen da inventario, gauz gehiago daudelako, baiak, aulkillak, mai berriak daudela, baina, kasu hontan, gastua 100% jotzen da bakarrikan. Eta hori deigarri egiten zaigu, zeren KPI-a 2019-tik 2024, 125 uste dut jo dela, ez, 25 ez, 21 uste dut. Eta orduan, zergatikan batei aplikatzen zaio igora hori, eta besteari ez. Eskerrik asko. Ez dakit, uste dut, zerbitzu honetan ez dagoela dekretu bat. Hainbat dekretu daude, izan ere espediente hasiera bat egintzen, espediente hori bertan bera utzi zen, teknikariek ikusten zuten obra
zerbitzua beharrean obra izan behartzula, beste azterketa bat egin zen, gero azkenean beste teknikariek ikusten zuten zerbitzua izan behartzula. Egia esan, momentu honetan, eta nik datu ekonomiko horiek ez ditut landu, ezin dizut orain horrela bota. Badakidana da, espediente hori landu dela, eta zuk ere badakizu, noski, zuk ere oso ongi badakizu, espediente hori landu dela goitik, behitik, alde batetik eta bestetik, eta ez dakit kopuru osoan duen aldaketa 1%koa den, 3,koa, 0,1koa edo -2koa, baina aztertu dela zerbitzu horren beharrak goiti bera, hori dakit, hori dakizuzuk nik bezain ongi. Bai, ezta? Badakizula zuk nik bezain ongi, ezta? Zer? Nola aztertu den. Aztertu? Iguala da, 2019ko eta oraingoa. Aldaketa txiki batzu dazka. Nahi bauzu programazioa hartu eta hor petan ikusten da. Baina, ez dakite, baina nik orduan teknikariekin espedientea hasiera egin zenean, espedientea bertan bera utzi zenean, obra izan behartzuela, zerbitzua izan behartzuela, egon diren diskusio guzti horiekin udaletxe honetan eta atzeratu den guztiarekin zerbitzu honen kontratazioa zeren aitortuko dut. Gauza bat aitortuko dut begira eta lehen hortik aipatu duenarekin lotura zuzena duena. Kontratazioan, zuek sufritu zenuten, kontratazioan bizitzen ditugun egoerak zailak egiten dira ulertzea. Kontratu bat esleipenera ateratzea kostatzen duena nik lanean ibili naizen nire bizitza osoan ez dut horrelakorik ikusi. Eta kasu hau, bada, zailtasun handiak eragin dituen kontratazio bat. Eta berandugoaz, ongi dakizun bezala, berandugoaz. Orain, berdin-berdina dela, bide honetan eduki ditun aldaera guztiak, eta hori, memoriz ulertuko duzun bezala aldaera guztiak ezin ditut hemen aipatu, baina eduki ditun aldaera guztiak ezagututa, esatea berdin-berdina dela, eske hau hasi zen zerbitzu izatetik, obra izatetik, azkenean bukatu berriro zerbitzu izaten, eduki ditun gora bera guztiekin eta prozeduran izandako zailtasun guztiekin, nik ulertzen dut, hemen parte hartu duten teknikariak ugariak izan dira, postekoa da behingoz niretzat behintzat kontratazio hau esleipenera atera eta behingoagatik espero dut kontratazioa modu egokian ateratzea eta kontratatzea izan ere orain bizi dugun egoera ez dudalako inolaz ere gustoko eta uste dut konpondu beharrekoa dela lehenbailen. Eskerrik asko. Dekretuen inguruan beste azalpenik behar? Pasako gara azkeneko puntura, erregu eta galderei dagokion puntura. Hemen alderdi sozialistako kideek emailez pasa dizkiate oraingoan galdera xorta bat, beraz zuei emango dizuet hitza. Gonzalo, tú tienes que preguntar también, ¿no? Vale. Te ha batido la palabra, primero. Ez barkatu Josu, argitzeko, ez diot kendu hitza inori, Josu, eske gaude erreguta galderetan, eta ohikoa den bezala, posible zara jarri behiratzen, nir egiten begiekin zurekideei nahi badezu, baina ohikoa den bezala, idatziz galderak sartzen dituztenei lehentasuna ematen zaio udalbatza honetan, beste udalbatza guztietan egin izan dugun bezala, eta horrelako harridura aurpegia jartzeak eta esatea hitzak kendu zaiola inori ez. Lehentasunez, Josu, alderdi sozialistako kide bezala eta emailez galderak erregistratu dituzun bezala,
zuri emango dizut lehentasunez hitza ongi baderitzozu eta galderak egin nahi badituzu. Que es como estamos en una santa alianza, le dejaba la palabra a él. Claro. Bueno, a ver, en las preguntas, nire galderak dira pixka bat, tuvimos unos presupuestos en los cuales hubo unas partidas aprobadas por el equipo de gobierno. Y después también en la modificación de créditos. Orduan, yo siempre normalmente he solido y entiendo que cuando acabamos, vamos un poco, acabando me refiero el año, en este caso el 2024, haciendo el repaso, yo siempre solía decir que cuando alguien tiene que hacer unos presupuestos para el año siguiente, está bien si la parte o las partes han cumplido lo que de alguna forma pues lo han establecido, se han comprometido. Y en ese sentido, las propuestas van dirigidas un poco en lo que nosotros, desde el punto de vista, habíamos aprobado en este caso en los presupuestos, que son, por ejemplo, hay una partida de bonodenda que quiero saber si en este momento cómo está, si de alguna forma estamos en el mes de octubre, si en noviembre y diciembre hay alguna idea por parte del ayuntamiento de sacar pues un poco el tema del bonodenda, pues bueno, como se hace todos los años. Banan Nahi baduzu erantzutea igual hobeto banaka, ez? Zeren kide desberdinei bideratuak dira. Bale, denden inguruan, kontu hartzailearekin hitz egin genuen bere garaian, ea nola egin genezaken udaletik ateratzeko, izan ere teknikariek adirazi ziguten Eusko Jaurlaritzak ja ez zuela asmorik edukiko aurten beraiek ateratzen duten bonodenda hori ateratzeko. Orduan, kontu hartzailetzatik esaten ziguten udalak aterako behar balitu, nolabait diru laguntza bezala ulertuko zirela, eta ondorioz diru laguntzen legea aplikatu behar zitzaiola. Eta, klaro, horrek gauza asko zailtzen zuen. Ibili ginen, Irungo udalak baditu bono propio batzuk, eta ibili ginen aztertzen ea nola egin zitekeen. Horrek eraman gintuen Gipuzkoako ganbararekin harremanetan jartzera, eta iritsi ginen nolabaiteko akordio batetara, beraiek prest egongo liratekela bonoiek kudeatzen, egun jakin batzutan, eta ordu tegi batekin, baita ere, pixkat murritzago. Baina, ze ondo, atzoko notizia dela, Eusko Jaurlaritzak erabaki dula aurten ere berriro bonodenda hori ateratzea, eta aurten hortara atxikituko gara, baino egia da gure agintaldi planean ere, horrela agertzen delako bono propioak egiteko lanketa hortan jarraituko dugu. Izan ere, Hernanik adibidez baditu, eta askoz ere eredu egokiagoa iruditzen zaigu. Gainera, azkeneko aldean, merkatariekin bileran adirazi zutelako duda sartzen ari zitzaiela, ea ongi edo gaizki egiten ziren bono hauek, esan ere, batez ere azkeneko 2 urtetan detektatu zuten jendeak ez zuela erosten bonoak atera arte. Nolabait anuntziatzen zen bonodenda hori irekiko zela, eta beraz, jendeak itxaroten zuela hori martxan egon arte, eta baina baritu zutela nolabaiteko kalte bat edo. Orduan, hori ere hausnarketarako daukagu beraiekin. Beraz, horixe. Eta gobierno batu ditula hilontan, ez da, otoran hilean. Eta orduan, horiekin batea? Bai, atxikituko gara beraiekin juridikoki askoz ere errezagoa delako. Eta orduan, bai. Beste gai behazan proiektu ascensor Santiago Kalea. Hor, nik uste duzala, Santiago Kalean zen, nik uste dut Claudia inguruan edo hor, ez da? Orduan, proiektu hori onartu zen, da jakin zein nola dago momentu honetan. Bai, proposatu zenuten eta oso begi honez ikusten genuen, izan ere, iruditzen zaigu oso proiektu interesgarria. Ze gertatzen da? Olako estimazio bat egin dela, obra horrek zenbateko kostua izan dezaken, 300.000 eurotik gorako kostua izango du, beraz, proiektua ere ezin da kontratazio txiki batekin egin eta lizitaziora atera behar da. Oraintxe bertan, kontratazio planean baditugu beste gauza batzuk eta, hortxe,
en la cola. Bueno, beste proiektu alumbrua Labaizeta. Ni badakit hemen zerbait egin dela. Eta egin momentu honetan nola dagoen. Labaizetakoa. Bai, Labaizeta Mendeluko Josu Langile eremu horretako errepidean argiztapena jartzeko diru partida jaso zen. Hemen hainbat aldagai egondu dira mahai gainean, alde batetik hausnarketa izan da ze jartzen dugu, fotovoltaikoa edo argiteri ohikoa, ez? Ezan jakireki eta kableatua sartu. Hortan ari ginela, denok biziki bizitzen ditugun uholdeen arazo hori hor daukagu. Tartean Salaberria ingenieritzaren uholde garritasunaren azterketa iritsi zitzaigun. Ezagutzen dituzue ze neurri edo ze babes mota jarri dezakegun, valga la redundantzia, mota bat egiteko proposatzen zaigu preseski eremu horretan. Eta horrek bai eraman gaitu erabakitzera ez dugula ohiko argiteri bat jarriko, baizik eta fotovoltaikoetara joko dugula. 3 aurrekontu eskatuta daude eta arkitektu teknikoa txostena egiten dabil ja zeinek eramango duen kontratazioa. Pentsatzen dut datorren astean edo esleitzeko hori da, esleipena egingo dela. Ez, ja jartzeko, bai. Proiektu actuación San Marcosko parkea. Bai, hemen ere hausnarketa prozesu bat egin genuen. Izan ere, gauza zen, nola ze esku hartzea egingo da. Parkeari izaera aldatuko zaio eta rediseinu bat egingo zaio, edo dagoena txukundu egingo da eta auzotarren beharrei erantzun. Eta hor auzo bihotzen prozesua egin genunean, Puntal eta Alamedako bizilagunek adierazi zigutenarengatik oso modu irmoan adierazten ziguten parkeak duen izaera jarraitzeko asmoa zutela. Ez zutela nahi, ez zutela beraien spot hori galdu nahi. Orduan, hor gero baloratu genuen, proiektu batera jotzen bagenuen, nahi gabean, proiektua egiten hasten zaren momentuan, parkeak izaera hori galtzeko arriskua bazuela. Eta beraz, teknikoki aztertu da zein izango litzateken esku hartzea, eta hor baloratu da noski genero ikuspegi batetik, argiteria hor bai hobetu behar da, ibilbideak ere hobetu behar dira irisgarritasunarengatik, baita ere parkera sartzeko irisgarritasuna ere aztertu behar da, eta gero landarediaren inguruan, superargi, no me quitéis ni un árbol, jendeak nahi du, bertan dagoen landaredia hori mantendu, egia da, oraintxe bertan, aprobetxatzen dut, hilda dauden bizuaitz, moztu egingo direla, baina ideia da mantentzea daukan vegetazio hori. Horrek badu bere kontrapartida da, hainbat lekutan, hain da itxia edo tupidoa zuhaitzek egiten duten itzala, belarra ez dela jaiotzen. Eta hori ere kontutan hartu beharko dugu, gian eremu horietan beste tratamendu bat edo egin beharko dela. Baina teknikoki esaten didate, etxetik bertatik esku hartze horiek egin ditzazkegula eta beraz hortan hasiko gara. Bazan, bi proiektu zian, ez da egin ikusten dut hori bilan, bat zan, bazan ikusten dut karpeta batzuk historikoki egin behar zirenak, 2 karpeta, esan dena, ustu edo el vaciado, y luego había otra parte, que era la digitalización de las correspondencias municipales. Eta hori aurre atea eta dagoen, edo inda dagoen, edo ez da egit. Bai, okeraz banago, hori digitalizazioa 1940-1940ko kaxak batetik 51 eta 63-66 horiek egina daude,
eta bestea, okerez banago, behintzat hori baldin bada galdera, ideologia politika de asuntos militares, hori ere, bi lan horiek behintzat jasoak daude. Horiek baldin badire gaiak egina daude. Bat itxaltzen dira hori. Sistema audio, saloien, zaloiko baztainik hori nomi izan zen gauz bat, eta nik ez dait hori aurre nola dagoen momentu honetan. Botoia sakatzen dugunean hobeto funtzionatzen du. Baina, bai, esan beharra dago, 12.000 euroko partida bat jasota zegoela, kontratazio bat egintzela, eta 10.000 eurotik gorako ekarpen batekin egintzela sistemaren hobetze bat, eta uste dut denok bizitzen dugula hobekuntza honen ondorioak izan ere lehendik zeukagun egoera txarra kontutan hartuta, orain askoz ere funtzionalitate gehiago dauka, eta berriro esango dut, sakatzen dugunean botoia. Orduan, urrengo galderarako mesedez, ezaztu sakatziaz. Estudio situación de espacio sin cobertura móvil inguruan, eta gero baita ere Jaizkibelen inguruan, atzabaldian. Hori gauz bat nik uste zuek ere planteatu zentutela, eta nik uste dut, momentu honetan badaudela zona batzuk, programa handiakin, koberturaren falta handia, mobilitate aldean, inkluso, eta gero baita ere, Jaizkibelen bestaldeko baita ere, eta orduan nik ez dut honei buruz, zerbait egin dan, aztertzen ari dan, zeidea dagoen. Bai, egia da proiektu honeri berriki eutsi diogula, izan ere, bueno, ez da ohiko lan bat irigintzan, eta hasiera batean ez geneukan, teknikarien aldetik ez zegoen oso argi nola ekin behar zitzaion honeri. Bueno, azkenean zuk esaten duzun bezala mapeo bat egin behar da, hiriaren mapeo bat ikusteko nun dauden zulo horiek, bueno, guk ezagutzen ditugu, ez? Baina, bueno, hala ere, txosten tekniko bat behar da, eta ematen diguten soluzioa antenak gehitzearena da. Orduan, ja baditugu hainbat enpresa zeintzukin egin dezakegun, esan nahi dut, oraindik ez dugu aurrekonturik eskatu, baizik eta ari ginen egiten lanketa hori EAS enpresakin lan egin genezaken, eta ja más o menos lortu ditugu hainbat aurrekontu ezberdinak eskatzeko, baina bai aurreratzen dut, gero gizarteratze lan interesgarri bat egongo dela izan ere, esaten dudan bezala, antenak jarri behar dira teilatuetan. Gaur egun badago sozialki antenen kontrako mugimendu bat, eta hor ikusi beharko dugu, baloratu beharko dugu, ze punturaino nahi dugun benetan kobertura arazo hori, esan nahi dut, pairatzen dugula, baina gero antena horien kolokazioak bere lanketa ere ekarri beharko dula. Así que, honetan motel goaz. Eta rutelaren oendikan hor jarraitzen dute itxiturak, eta nik usten dut, nik ez da egin momentu honetan nola dagoen asuntoa. Badirudi juizioak izan zirela, galdu zutela Jaizkibelko urbanizazioak, udaletxeak edan zientzitun pleituak, berriz errekurritu egin duten, baina kuestioa da, oendikan hor daudela, bai barrerak eta kamarak, eta gero baitaren usten du gaita ere, aginasasi eta rutelako itxieturak ere, hor daudela. Eta ez da, nik hori ze sari dagokan, da espalditik ganda biltzan honekin. Bai, epai bat dago, diozun bezala, 2024koa, ez banago oker, bai, 2024koa. Eta epaiak badauka, ez dakit nola esan, txiste txiki bat, esango nuk, interpretazio, bale. Gauza da, epaiak esaten du, arrazoia dugula, eta barrerak ezin direla jarri. Baina kateetaz ez du ezer esaten. Orduan, egoera ezberdinak ditugu, hau da, egoera ezberdinen aurrean gaude oraintxe bertan. Egia da,
barrera horiek ja ejekuzion subsidiaria bat egin genezake, eta guk zuzenean kendu. Orain, katea jarri duten horiei errekerimendu bat egin zitzaien, zuk esaten duzun bezala, ez dute kendu, baino ez daukagu atea edo ez daukagu bidea guk kentzeko. Bale? Orduan, gainera zuk gomendatu bezala beste esparru batzutan importantea dela jabekideekin lehen da bizi bildu ezer egin baino lehen, horixe da egingo duguna, eta datorren astean 31an bilera dukiko dugu hango jabekideekin. Hala ere, esan nahi dut, gure aholkulari juridikoa dabilela haien abokatuaren atzetik, eta azkeneko hilabetean 4 edo 5 aldiz deitu diela telefonoz gogoraraziz, errekerimendua egin zaiela hori kentzeko, baina bilduko gara beraiekin datorren astean eta adieraziko diegu zein den egoera. Bale. Gero badago, nik irakurri nuen dekreto bat, contratar a Guisaquel S.A. las labores de relación de un estudio objetivo de conocer la opinión y actitudes de la población de Arrabita respecto al alarde, según la oferta, 6.000 euro gehiba. Honei buruz galdera da, hau egina dago, egitea dijoa, noiz egiteko idea daukan, eta gitxikora bera, posible balin bada, galdera handian dijoazten? Dekretuen tartea pasatu dugu, alde batetik esango dekretuen tartea pasatu dugula, eta dekretu... Mino galdera da, Eta hau erantzuna. Vale. Astu dekretua, galdera. Bai, baina... Eta nirea erantzuna eta mesedez itzali mikroa, bai. Dekretuen tartea pasata dago, eta galdera hau hemen egiteak nolabaiteko harridura sortu dit, aitortuko dizut, izan ere egiten da dekretu baten irakurketa, bozaera mailan informazioa emana zegoenean, lanketa hori burutzeko asmoa bazegoela. Alardearen inguruan hitz egiten dugun bozaera mailan, gai horren inguruan hitz eginda dago. Galdetegiaren inguruan ekarpenak egin nahi ziren ere planteatu zen mai horretan. Eta benetan harritzen hauena da, eta egia esan, tulertzen ez, hitz eginda dagoen gai bati buruz horrela galdetzea, harritzen hauena da nola kanpotik eragile batzuk etortzen zaizkidan dekretu hori beraren inguruan galdezka eragileekin egiten dudan bileretan, ez? Dekretu horren berri zabaldu delako, eta bozera mailan alardearen gaiaz hitz egiten dugun horretan ematen den informazioaren berri ere zabalduta dagolako. Herritarren artean zabalduta dago informazio hori. Eta nik ez dut ezer izkutatzeko, izan ere kreditu aldaketan sartu zen partida bati buruzko proiektu bada, kontratazio bada, arrunta den zerbait da, eta ez dudan ulertzen neurri batean da nola zabaltzen diren horrelako gaiak. Noski, udaran etorri zirenean eragile batzuk hitz egitera nirekin dekretua beraren ezagutza, kontratazioaren kopurua ezagutzen zutena eta esleitutako enpresa nortzen jakin zutenean ikusirik filtrazio bati buruz ari garela eta udaletik atera den informazio bati buruz ari garela eta herritar horiek ezagutzen zutela. Noski, gaude lanean esleitutako enpresarekin, kasu honetan aipatu duzun bezala, Gizakerrekin, ia
inkesta bat egitea bideragarria den herrian zabalduta dagoenean inkesta horren inguruko informazioa. Ez dakigu bideragarria den, ni ez naiz aditua horretan, baina normalean inkestak egiten dira aurrez jakin gabe inkesta bat egitera doazela. Hau da gure realitatea, Josu. Hemen hitz egiten diren eta dekretu batean agertzen den esleitutako enpresa bat, filtratzen da zein den enpresa, filtratzen dira zeintzu diren gauzak, zeintzu diren kopuruak, filtratzen dire gauza asko udaletxe honetatik hainbat eragiletara bereziki, eta horrek batzutan errazten ditu gauzak batzuentzako eta beste ontzako ziurrenik zailtzen ditu egin beharrekoak. Eta momentu honetan esan dezakedana da, bozeramaile mailan aipatu nuen bezala, alardearen inguruan eztabaidatzen ari garen bozeramaile mailan aipatu genuen bezala, asmoa zela udazkenean inkesta bat egitea alardearen sentimentuen ingurukoa. Hori aipatu nizuen, baina orain ikusi behar da, egoera honetan, eta hemen kamaren aurrean hitz egiten dugunean eta teknikoki bideragarria ikusten den udazkenean, alardearen inguruko galdeketa hori egitea, herritar guztiek badakitenean galdetegi bat egitera goazela Hondarribiko udaletik, eta beraiek teknikoki iritzi badiote komenigarria dela egingo da, eta iritzi badiote testu inguru honetan ez dela komenigarria egitea, tamalez ez da egingo. Bueno, que esta galdera bat, que no está en el guión, Estoy un poco preocupado por lo siguiente. En una reunión, en unas preguntas que hice hace, no sé si son 3 o 4 o 5 plenos, hablé de los fondos europeos y se me contestó que Vidasoa Activa era la que de alguna forma gestionaba los fondos europeos, la que de alguna forma se preocupaba de ver los programas que había de fondos europeos. Quiero saber si en este momento, Hondarribi, en este caso, si de algún departamento hacemos el seguimiento de todas las salidas que los fondos europeos están sacando, supongo, los programas que están saliendo, y si de alguna forma hay una especie de catálogo, algunas ideas, en el sentido de que nosotros de alguna forma podamos incorporarnos en esos programas. Pero la pregunta es si de alguna forma hay un lugar o unas personas que se están preocupando de este tema, o si Vidasoa Activa es la que de alguna forma está administrativamente, o tenemos contratada a una persona, a una empresa, como hay muchos ayuntamientos que han contratado empresas especializadas que se dedican a hacer los seguimientos de los programas. Porque un ayuntamiento, cuando tiene un programa y ve una posibilidad, yo sé que en algún caso, por ejemplo, con el tema de las murallas, sí ha habido un seguimiento por parte de Miren, me da la sensación. Pero en el conjunto del ayuntamiento sí hay de alguna forma algo en este momento. Josu, nik neuk jasotzen ditut askotan bai eudeletik, bai Traxatek uste dut izena dula elkarte bat estatu mailakoa, eta hau informazio emani zuen Traxateketik, eudeletik eta beste Bidasoa biziriketik, jasotzen dut informazioa, egiten dut sailkapena eta sail bakoitzari bidaltzen diot bai zinegotziei eta bai teknikariei beraien saileko dirulaguntzen inguruan baliatu daitezkeen dirulaguntzetarako aurkezteko. Esan dezaket badaudela dirulaguntza batzutara aurkeztu garena, eta batzuk, orain uste dut, informatu zidaten azkena izan zela udaltzaingoan erosi ziren motozikletetarako dirulaguntza eskatu zela eta 3 motozikletentzako dirulaguntza bat jaso dugula egindako inbertsio horien aurrean. Bagabiltza, saietatik bagabiltza dirulaguntzak aztertzen, hausnartzen,
informazioa zabaltzen eta tramiteak burutzen. Beste galdera improvisaturik? Finito. Bai, Gonzalo? Nik egingo dut, bale, lehenengo, bai. Bai, Ainhoa, zurea da Hau da, gizarteko zierako, sarrera txiki bat dago, moztuko dut, eta gero galdera, bale, baina oso txikia da. Pixka bat, orain gaurko plenoan udalbatzan hitz egin diren gauzei buruz, ni ere kasualida, idatzia da neukan, hausnarketa txiki hau. Legegintzaldia hasi zenetik, gizarte kohesioaren arloko oso batzorde gutxi egin dira. Zaintza adinekoak eta egoera ahulenetan dauden pertsonak bezalako gai garrantzitsuez ari garenez, zuzenean zer lantzen ari diren jakin nahiko genuke, eta ez komunikabideen bidez azken aldian agertzen ari den bezala. Horregaitik, gobernu taldeari eskatu nahi diogu batzordeak maizago deitzeko konpromisoa har dezala. Guztiok eskatzen gaituzten gaiak landu ahal izateko. Eta oneri lotuta, galdera dijoa kasino zarrari buruz. Nola dijoazten, kafetegiaren obrak, edo, nola dijoa gai hori. Kaixo atzaldeon, eskertzen dizut Ainhoa galdera. Hasiko naiz kasino zarrena erantzute, baina gustatuko litzaidak ere, bestearen zergatia, hau da, batzorden zergatia erantzuten, bale. Kasino zarraren inguruan, ikusi dut, zeu publikatu duzuten prentsa horran, esaten duzutela, gure hitzetan, hori oso erraixa zela esan genuna, eta hori ez da horrela, eta aktetan jasote egongo da. Nik bai komentatu nun, gu udal gobernuan sartu ginenean, eta jubilatuekar espero zutela, eta harridura sartu genula, plego hauen inguruan, papertxuri bat besterik ez genuela ikusi. Eta orduan agindu politikoa zuzenan izan zen, plegu teknikoekin jarri bar ginela. Plegu teknikoak eginda daude, eta lehen hemen ere aipatu da, batzutan, kontratazioan ere, zuek bizi zenuten bezala, guk ere, zailtasun batzuk bizi izan ditugula. Eta oraintxe bertan kasino zarreko pleguak, falta diren bakarra plegu administratibak dira, eta guk ere espero dugu, bailen, hau ateratzea. Batzorden inguruan, nik zurekin ere askotan komentatu dut, eta hemen esan dut, nik gizarte langilea naiz, eta pen handiz hartu dudala, 2008ko lege bat, eta ondoren 2015an ezartzen duen karteraren dekretu bat, Hondarribin apenas ez dugula betetzen. Eta horrek, 7-8 urte gero, dekretua sari naiz, eguneko unitatea montatu ez izatea, adin txikikoak babesgabetasun egoeran daudenak ere horrelako ekipo bat ez izateak, ekipa hau guztia montatuta egon zirenak orain montatzea urte batean, kreston lanketa ekarri digula gizarte zerbitzutan urte honetan. Batzordak deitu ditugu horrelako gauzak egin zirenean deitzeko, horretan egon garelako uste baitut, legeak eskatzen dizkigun zerbitzu batzuk, ja duela 7 urtetik beteak izan bar genitulako. Hala ere jasotzen dut zure ekarpena eta kartera betetzeaz gain ikusi duzu ere, beste ekintza batzuk egiten ari garela, atzo bertan kaleko kontaketa bat burutu genuen, lehenengo aldiz egintzela ere Hondarribin, eta erantzuten dizut ere, orain, erreserba kognitiburako bideratutako proiektu bat ere, martxan jarri dugula. Gautza hauek nahi baduzute ere batzordetara eramatera, modu informatibo batean bada ere, jasotzen dut, baina arrazoia izan da egon gerelako kartera betetzeko lanketan, bai aurreratzen dizut, horrengo hilabetean batzorde bat egingo dugula, karterako beste zerbitzu bat montatzeko, karterak eskatzen den 1.8 puntua, egiten digula referentzia eguneko unitatei, eta horra hartzen du gain, udalak baita aukate eskumena, dependentzia gradu lehenengo mailan dauden pertsonei arreta hori ematea, eta hori aurrekontutan jasota dago, eta lehenbailen montatzeko ideia dago, plegoak betetzen ari baitira. Mila esker. Eskerrik asko. Bai, besterik? Gonzalo? Bai, mila esker Igor. Bi galdera, bi gai, aurrekoan galdetu nun, iraia 7ko gertatik izun, horiek nola zijoazten, aipatu ziguten zure ahotik ikerketa bat martxan zegola, eta galdera da, ea ikerketa hori bukatuta dagoen. Eta hori da galdera.
Aipatu nizuen bezala iraiak 7ko gertakizunen inguruan urgentzizko txosten bat egin zen, eta ez dakit ez banago oker aurreko astean, ez banago oker, edo duela bi ez nahi zoreitzen orain data zehatza, baina bigarren txosten bat sakonagoa eta osoagoa jaso da. Azterketa sakonago bat eginda eta espedientean, ulertzen dut, espedientean jasota egongo den txostena dela. Mi esker, eta beste bat, lantzen egoerari, ea nola di joan likidazio prozesua, zen ez dakagu albisterikan, deustakoa. Bai, ez dago albisterikan, ze ekainean onartu behar izan genuen urgentziaz jostaldiko aten konponketa, ez da, berriketa, ez da lan erraxa izan, ateetako bat handiena kanpotik etorri behar izan du eta orain jaso dute, egun hauetan daude aldaketa hori egiten eta lan hori bukatzen denean. Likidazio batzorde bat deituko dugu ja egin beharreko ordainketa guztiak aurrera eramateko eta likidazioan ere aurrera pauso bat egin ahal izateko. Eta honekin lotuta, ea zeinekin barritun kursoen presioen aldaketaren kopuru horiek, ez dugu ez batzorretik pasa, lantzenetik enestare, eta presio aldaketak egon dire, eta gero ere bai, egongo dire inbertsioak. Batzuk kiroleiko plaka, eguzkiko plaka batzu jarriko dire, inbertsio bat delako, eta gero mantenulan batzuk ere ikusi ditugu. Hori udalatik zuzenduta. Ez da lantzenetik egin behar. Argi geratu zen, alde batetik, bai jostaldi eta bai hondartza kiroldegiari zegozkion inbertsio edo mantenuak, disoluziorako erabakia hartzen zen momentutik udalak hartzen zitula. Energetikoa garoaren sailekoa da, nahi baduzu berak emango dizkizu azalpenak, eta prezio igoerari buruz, uste dut aurreko udalbatzan argi utzi nuela, jarraitu genuela udako kanpainan jarraitutako irizpide berdinak, eta horregatik aktibitate edo jarduera konkretu batzuetan egon den prezio igoera. Ze errepikatzen dut, kiroldegiko abonoak ez dira igo. Prezio berberean mantentzen dira. Igo direnak dira jarduera konkretu batzuen prezioa. Bai? Bi galdera. Bonoa ez dut esan ditut kurtsuak, horregatikan. Eta, baina bai, presio horiek bai lantzenetik pasa genitu nudakoak, baina hauek harritzen dit ez pasatzea ez batzorretik edo ez lantzenetik, argitzetik batez ere. Bai, arratsaldeon. Bai, eta pixka lotuko dut ere Josuk aipatzen zuenari lotuta, energia alorretikan eskatu genuen diru laguntza kiroldegian plaka fotovoltaikoak jarri ahal izateko. Azken finean kontutan hartuta delako kontsumo energetikoa handienetariko baduena. Egin zen eskaera guztiak ez gaituzte onartu, ordan tramiteak egin ditugu gauza, baina gero batzutan gertatzen da, ez dizutela esleitzen. Ordan hori ere gertatu zaigu, baina diru laguntza horrekin ere ginelako gainean eta 2024ko genulako partida kontu hartzailearekin hizketan galdetu genion ea noiz halko genituzken plaka hoiek jarri, aurrekontuan genuen diru hori ere ez galtzeko. Esan ziguna nola likidazioa ja udalbatzatik pasata bazegoen eta prozesua martxan zegoen eta ja udalarena izateko bidean zegoen, udalak jarritako plaka fotovoltaikoak izango zirela eta edozen kasuan badazpadare, nahiz eta ez lukela gertatu behar, baina lehen ziurrago egoteko,
hor egin behar genuen hornikuntza horretan, gehitzea, ere notatxo bat, azkenean ez bazen likidazio prozesua gauzatzen, plaka fotovoltaiko horiek udalarenak zirena. Ordan hori argitu genuen, eta horregatikan baia plakaena ere martxan daukagu. Vale, mi esker. Listo, Igor, mi esker. Oso ondo, ez badago beste galderarik, ongi iruditzen bazaizue, gabeko 9 eta 10 amaitutzat emango dugu urriko, ezoiko udalbatza hau. Eskerrik asko guztiei zuen ekarpeganagatik eta azaran ikusiko dugu berriro elkar.